zuzenean ari gatzaizkizue ETV baten, ETV bat on katean, ETV on plataforman eta Euskal Telebistako YouTubeko kanalean. Lau lekutatik gure kukua eta gure ongi etorria gaur Madalen egun berezi honetan. Uztailak 22, Madalen eguna Euskal Herriko hainbat herritan ospatzen da. Mutrikun, Mundakan, Elantxoben, Errenterian, eta guk bat aukeratu beharreta Bermeo aukeratu dugu hemen egiazki ohitura ederra dutelako, mendeetan zeharreko ohitura gaur egun zoragarri honekin, eguraldia lagun, berriz errepikatuko dena. Madalen eguna, Bizkaiko itsas tradiziorik berezienetakoa ospatzen den eguna da Bermeon. Bermeo, Mundaka eta Elantxoberen arteko historia zahar bat gogoratzen duelako, Izaro uhartearen jabetza. Tradizioaren arabera, Bermiok irabazi zuen garaibateko estropada, gero ariko gara luze zabal kondaira horren inguruan, eta gaur Bermeoko alkateak teila itsasora botako du, Izaro irlaren pare horretan, eta beste urte batez errepikatuko du, onaino heltzen dira Bermeoko itoginak. Ekitaldi hori, eguerdiko ordu bat baino lehentxeago izango da, baina gu, goizeko 11:00 zuzenen ariko gara hemen, Bermeon gertatzen den guztia kontatzen. Irudi zoragarri honekin, ongi etorria eta gaur Izaro irla izango da bai, eguneko protagonistetako bat, baina kaleko jendeare bai, hortxe ikusten duzue, Bermeon arrantzale jantzita, maoiz jantzita, bat baino gehiago, goizean goizetik, ospakizunetarako prest bermiotarrak, eta gaur protagonistetako bat, hau Santa Eufemia Elizaren irudia da, horre apaiza, Jose Mari Kortazar, meza ospakizun berezi hau ematen ari da. Baina esan bezala gaurko protagonistetako bat Hilario izango da. Hilario aurtenetxek, aurten 40 urte beteko ditu, hemen iruditan ikusten duzuen Izaro irla honetan, ikurrina jartzen. Aurreko urtetik zegoena kendu eta aurten berria jarriko du. Eta horrez gain, aurten 25. urtea izango du, Bermioko bandera jartzen duena. Hortaz, eguneko protagonista iruditan duzuen irla hau, Izaro irla, aurten Bermiorena dela beste urte batez esango duen alkateak, eta protagonista bigarrena Hilario. Eleder Iglesias erreportaria Bermioko kalietan, okerrez banaiz, Hilariorekin. Eleder, egunon? Egunon Josebat, egunon ikusentzuleo ondo aipatu duzun bezala momentu honetan udaletxe plazan ari garela, Hilario hementxe alboan dugula. Hilario, egunon? Egunon. Egun berezia zuretzat gaur, eta baita ere aipatu dugu ez da bandera hori ze importantea den bi bandera horiek, zu 40 urtez eta 25 urtez ikurrina eta Bermeoko bandera hori eramaten ibili izara, eta gaur omendua izango zara horregatik. Bai, ja, egun honetan hori ikurrine 40 urte, 86, 86, eta banderi Bermeokue 2002. Gaur 25 urte izango da Bermeoko banderie eta 40 urte ikurrine. Denbora horretan, zu ibili zara, Izaro uhartera bidean, eta gaur omenaldi bat egingo dizute. Bai, ni esan dozten alkatie, Jose Mari, ormaetxea esan zan alkatie, 86, eta esan dozten Izaro ikurrini mitziko, esan dozten enelegon inoz, bai ikusten bauten, da, bueno, junaien, Urrokan junaien ikusi duten, dizeten nahi tradizionaletik. Esaten da, una peligrosa dola, bueno, hortek aurrera, gaur hartien, 40 urtien. Bada denbora, ez da? Lehen ere, komentatzen ibili zara, Bermeoko banderarekin zerbait gertatu dela, ez da? Ea, nik argi ukin jo gauze bat. Ikurrine Izaro ondo da, politxo dau. Baina, Izaro badaki Euskal Herri zedana. Beti izatezan duen Bermeo, Izaro, abestie, eta 86 esan duten, hasi nahien esaten, irurtero hil nahien esaten, da Bermeoko banderi zeitxek ez demitzen. Bermeoko banderi ez demitzen. Udaletxiek, etxo esatezan baietza. 88 baietza. Baina, ze sortu zan? Ez dakula Bermeoke banderarik. Hori banderi ikusten duen hor, gorrize eta zurize, hori izan da Klub Bermeona. Da banderi Klub Bermeona, 1950 urtien fundazan, eta gorrize eta zurize.
hasi izan gero udaletxi gestinukitzen, eta 2001 juntetan, junte generaletan Gerniken, aprobazan banderi bermeoku hori, gorriz eta zulize. Eta 2002 imizan lehenengo biharrez banderi bermeokue. Horregaitxita geur, 25 urte banderiek, bermeokuek, eta 40 urte ikurrine emildotena. Eskerrak izar hori, daku ofizialmente banderi bermeokue. Anedoti da, bai haulanda. Bueno, gaur omendua izango zara orain gutxi barru ezta, minutu batzuetan, gu ere hortik ibiliko gara ikusten, eta Hilario, bukatzeko zer da bermeotar batentzat gaurko egunaz egun zoragarria, baina noski bereziare sentimendu aldetik? Bai, niretzak orgullo handize da olako bermeotar bateri madalen egunien, detxuzti udaletxetik alkatiek nahi daiak. Homenajin goztela, orain 8 egunero, eta niretza arro sentitenak, bermeotar modure orgulloso, zaten dana, argo. Egotekoa da eta gozatu ezazula, eskerrik asko, Hilario. Eskerrik asko zeuri, ete beri, eskerrik asko. Hemetik garraituko dugu Joseba gora eta bera plazatik plazara eta portura bidera geroago, zuzenan gaude zuekin batera. Eskerrik asko Eleder Iglesias eta eskerrik asko Hilario Aurtenetxe. Aurten 40. aldiz aldatuko du ikurrina Izaro Irlan eta berak ongi aipatu bezala Izarori esker dugu Bermion bandera. Pentsaze bitxikeria ederra ez da. 2002. urtera arte Bermiok hemengo futbol taldearen ikurra hartzen zuen banderatzat eta orain ja badauka ofizialki herriko bandera. Udal batza bertan, erdian ikusten duzue, bera aginte makilarekin, iruderen erdian daukazue Nadia Neme Somali, gaurko protagonistetako bat, hortxe Hilario agurtzen ari da. Hauek dira gaurko bi protagonistak, Hilario eta Nadia, alkatea eta ikurrin eta bandera aldatuko dituena, gero ikusiko ditugu zer egingo duten, zertariko dire, baina hortxe. Eguneko argazkietako bat hauxe da, Bermioko alkatea, Nadia Neme Somali eta Hilario Aurtenetxe. Kontakizuna luze joko du eta jakina kontakizunerako herritar bat gonbidatu dugu, kontakizuna lagunduko diguna, gurekin dugu Paul Elizondo, egunon Paul. Bermiotarra, kazetaria, saltsa askotako perresila, gaur elkarrekin egingo dugu egun berezionen kontakizuna, ze egiazki berezia da Bermiotarrentzat gaurko eguna, Madalen eguna. Bai, oso berezia danontzako, herritar danontzako, eta aurten Hilariorentzako beti ikusi dugun moduen, urte bereziz baino, bereziz daue. Hilario bai dela saltzaratako perejile, herrizeri asko motetzona. Hortxe, eskuineko aldean Santa Eufemia Elizako irudia ikusten dugu, momentu honetan meza ospakizuna bukatzen ari da, ezkerrean berriz alkatea, hor herriko plazan, okerrez banaiz. Ari gara errepikatzen ez da, gaur dela eguna, beste urte batez, Izaro Irlaren gaineko eskumen historikoa errebindikatuko duena, Bermiok teila bat itxasora botata eta betiko esaldia esango du hor zuen iruden ezkerreko aldean ikusten duzuen alkateak, Nadiak, eta esango du, onaino heltzen diez Bermioko itxoginak. Hau, tradizio hau, mendez mende urtez urte gaur egunera llegatu den ohitura bada. Paul, konta iguzu, badagor estropada bat, badagor trampa ustezko bat, badagor gora bera asko sortzen dituen, baina oso ederra den historia bat. Konta iguzu zein den, gaurko egunen historia zein da? Kondaira oso politze da, oso zaharra bebai, eta inon bereziki dokumentata ez dauen kondaira bat da. Kontu da, duela urte asko behar gara atzera. Mendeak. Bai, mendiek, eta dana, itxasoko kresalagaz konpondute zan moduen, ez da, erregata bat egin zan, ze Izaroko uhartie, ez da inona, berez. Hor goian ikusten dugu, ez da, goiko aldean dagoen luzeska formatuen irla hori da Izaro uhartie. Bai, geure Izaro. Eta, berez, Izaro esan herri baten abez legalki, lur modure, eta Bermiotarrak esan zauen, Bermiotik hurbilen dauela. Bermio dela, uharte horretatik hurbilen dauena herri, eta mundekarrak, bardin, ez da, mundekana dela. Orduen zer esan zauen menga, argi dau edo bata edo bestie hurbila egon behar dela, orduen zer ingu, erregata bat ingu. Eta erregata honetarako ze nogaz konta zauen, beste hirugarren protagoniste bategaz. Elantxobe, herrize, urrengoko herri kostaldeko eta arrantzari bai ezta. Eta, beste barik egun baten gelditzu ziren bai Bermiotarrak eta bai mundekarrak erregati eitzeko, trainero bi beteteko. Eta elantxobekoak ziren epaile. Eta elantxobekoek egon ziren epaile modure.
Eta, klaro, urten zaubien, bete zaubien trainerak eta adostu zaubien. Estaitze egunetan, estaitze urten goizaldien, oiarran kukurrukuegaz, erregatie hasiko da, eta nork irabazi erregatie, arena izango da, Izaro uhartie. Eta, heldu zan erregatien egune, mundekarrak preparata egon ziren euren traineruetan, bermiotarrak bebai, eta falta zen, kukurrukue, oiarran kukurrukue entzuti ez da. Hemen ja, azten da kontairi apur bat beran buelti hartzen, ze mundekarrak kontaten dauie, oiarrak kukurruku egin baino harinau, urten zauila bermiotarrak traineruen, edo eragin zauiela, provoka zauiela, oiarran kukurrukue eurek urteteko harinau ez da. Eta, urten zauien, moduren batera, beste batera, bermiotarrak izen ziren erregata horren irabazle eta Izaro uhartien jaun eta jabe gaur egun onarte. Eta, klaro, zer pasaten da, mundekarrak, logiko daunez galtzaiek izen ziren, eta euren partetik kontaten daude, elantzebetarrak epaia izen zirela, eta jakitun trampa horrena. Orduen, urte askotan zier, uste dut gaur egun, ja ez da ditzuten holan, mal juezetik, mundekarrak elantzetarri ditzutzoe, makuezak. Eta hori zera bereziki kontairien. Goizeko 11:42 minutu, zuzenen ari gara, Bermioko irudia dituzu hauek, gaur Madalen eguna ikusi dugu, lehen gure droneak hartako irudi horretan, poliki itsasontziak badoazela Izaro uharteruntz, eta hau, momentu honetan, herriko plazako irudia, hor eskuineko aldean ikusten dugu Nadia Neme Somali, Bermioko alkatea, bere aginte makila, alkate makila eskutan duela, denak prestatzen ari dira, eta hor da, beraien artean Eleder Iglesias, Eleder egun onde izula, aurrera berriz. Egunon Joseba, zuzenean jarraitzen dugu udaletxe plazan, eta ikusten duzuen bezala nire bizkarrean momentu honetan, txistua, danbolina eta musikariak ere, ibiliko dira txistulariak kale jiran batera gora eta bera. Egunon. Egunon, bai. Hemendik prestatzen ari zarete? Bai, prest gauz. Txistua, danbolina, zuek gora eta bera ibiliko zarete, Izaro uhartera bidera, eta pixkat musikaz ere beteko diguzue kale jira hau, ezta? Betiko moduen urtero bezala, itxen dugu lehenengo alkate soinu bat joten dugu, Nadiari eta zinegotxiri eta alkatezari eta zinegotxiri, eta korporazioaz, joaten gara barkure, beste honegaz, sortxikoaz, Madalena sortxikoaz, eta barkuen ja hartzen dugu barkue danok, eta Izarora joaten gara, eta berten teia botaten dugu, melodia bardinegaz. Hau joten dugu, gaur egunien igual, esagere barik, eun bider eskoten dugu. Eun aldiz? Bai, esagere barik. Nola bukatzen duzue, hainbeste aldiz eginda. Gero lantxo behin biu iguera honegaz, kantigaz, sortxikoaz, gero berriro joaten gara itxasontxire, melodia bardinegaz, gero mundeken behar txosku bertoko txistularizek, melodia berdinegaz, gero ostera barkure, gero ostera bermiora, eta melodia berdinegaz, sortxikoaz, eta gero japandik hartxosku, eta ja libre gauz. Egun gogorra, bai. Egun gogorra eta gainera beharrezkoa, zuen musikarekin gora eta bera ibiltzea, guke kale jirau jarraituko dugu posible baden eskatuko dizut improvisaketa da hau, baina posible den entzutea, halako doinu bat momentu honetan zuzenean ea ba. Erantzungo dugu denbora osoa, baina orain garbi. Tristie da, baina sortxikoa, euskal erritmoa da bera. Zuzen luziago da, bai hori da sarrera moduen, ez? Hori da entzungo duguna, eta momentu honetan ere plazan ikusten ari gara, isiltasuna hasten ari dela, argazki ofizial horrekin ari direla, beraz, Joseba, bueltan zurekin, eta ikusten duzu txistulariak ere, prestaketetan dabiltzate. Eskerrik asko zuri Eleder, eta eskerrik asko Kankinkabara txistu taldeko txistulari eder honi ere, hortxe irudian, kioskoan, Nadia Neme Somali, Bermeoko alkatia, hizketan ari da, ondoan Hilario Aurtenetxe du, eta hortxe, udalbatza guzti elkarrekin,
gaur udalbatza garrantzia handia dago, ez da, Paul? Bai, gaurko egunez pasaten den bitzikeri bat bai izaten da, claro, da apur bat sobre la marcha edo momentuki timing zehatz bat ez dauen egun bat ez da. Orduen, Hilarion omenaldi hori ordu finkatu baten egon da, gero Nadian itzali beste ordu finko baten egon da, eta orain kale jiri berez bai, 12 urte mitzoetan hasi behar zen, baina ikusten zuen moduen, da egun berezi bat herrikoie, eta apur bat naturalki urteten da moduan egiten dugu, da beste kontu neuki behar den gauza bat, itsasoko timing, claro, itsasue hori bai ez dagoela zelan kontrola ordu finko baten. Hilario hori egindako omenaldia ikusten ari gara momentu honetan, Hilario Aurtenetxek 40 urte, Izaro Irlan ikurrina igotzen eta 25. urtea Bermeoko bandera aldatzen, eta hortxe ikusten duzue, Hilario, alkateren eskutik jasotako oroigarri hori jasotzen, 40 urte jarraian. Hilario bada Bermeoko historiaren parte, Madalen egunaren parte, eta hortxe eskerritzak alkatearenak Hilariorentzat, jendea inguruan unkituta, barre ederra Hilariorena, aipatu bezala gaur Izaro Uhartea bai bada protagonista, baino Hilario Aurtenetxe ere beste protagonistetako bat da, eta ikusten da. Oso emozionata. Entzut ezagun pixka batea badugun aukerarik entzuteko, Hilario zer dion. Bigoten hasi nahien, dalan hasi nahi gorrorti, berroi. Bai beti izatezan dute, eta zetxik ez bernokue. Azkanien, larrogeta mazazkizen, utzan zan imini Bernoko banderi. Zer pasazan, Bernok ez deurutin banderari. Hori banderi da, guena, taldina, jurena, sortu zalako, 1900 eta 50 Eta Bernotar module, ateletile, gorrizeta zuzi imiga izibitzen, gorrizeta zubizen. Azizien gestinukitzen udaletxien, eta izauen, 2000 eta patien, handik aurrera urrizen, daku Bernoko banderi. Hori ze, gorrizeta zubizen. Banderi ofiziale eukitzeko puntetatik eta proa. Gubakarrik ez da, badauz herri batzu, ondino deporak itzin zauina. Handik aurrera beti imintzen. Lehenengo biharrez imintzena urrizen izan aproba, 2000 eta batien, eta 2000 eta bizen txunaien ikurrin bizeka. Bermeokuen, eta ikurrinen. Ni santinu nahien, Bernotar imitzi eta lehenengo biharrez aldirukitzi izanon, arro. Gizau izan. Hortxe ari da Hilario Aurtenetxe, txalo zaparrada horrekin, bere esperientzia kontatzen, Bermioko banderaren historia kontatzen, ez? Epatu dugu guri ere, Izarori esker dugu Bermion bandera eta txalo zaparrada ederrorekin, herritarren babesarekin hortxe ikusten duzu, guztiak zapia lepoan eta arrantzara jantzita, omenaldi ekitaldi berezi hau Hilario Aurtenetxeri. Gaurkoa itsas trabezia bat ikusteko eguna da, ze gaurko festa Paul Elizondo itsasoan da. Gaurko jaize itsasoen da, itsasotik dator, eta itsasotik eitzen dan egun beta, bai, laster urtengo gara itsasoratuko gara, eta ja, itsasuen tokaten dan gitarra dana bete behar da, bai, udalak urteten dauen itsasontzitik, eta bai, herrizek eta herritarrak urteten dauen vapor edo ontzi txikietatik, ez da, hori teiaren momentu hori helduteko zain. Amabiak amar gutxi dira, zuzeneari gara, eta Paul, zu ere, gaur joango zara, eta ez edozein itsasontzitan, ze udalak badauka itsasontzi berezi bat, zu bertan izango zara, konta iguzu itsasontzi hori zer den, nor joango zareten hor, eta ze berezitasun duen gaurko egunez. Behitu, nik normalien haitzen dut, neure lagun baten ontzi zen edo beleruen, eta urten tokaten daz, beste modu batera disfruteti egun ez da, udala duen ontzi zen paraleloki prentzako ontzi bat itzuten da, egaluzek eruten dagoen aurrera, eta zer pasaten da udaleko itsasontzi horretan, edo vapor horretan, montaten dizela udaleko kide danak, eta urteten dabi Bermeoko portotik
Uhartin aurrera, Izaro Uhartin aurrera. Eta Izaro Uhartien, aipatu duzu moduen Joseba, gapotaten da teile. Esanez, nadiak esango dauna, onarte helduten diaz Bermeoko itzukinek, itoginek, edo lurrek esaten dan moduen, ez da hori bai dela benetan guretzako herritarrantzako modu momentu berezi, oso berezi benetan sentiten dugune, eta tonteri bat emoten dagoen arren, urtero hitzen dan tradizio bat dela, benetan sentiten dugule momentu berezi eta horrek bai emoten dagoela pistoletazo de salida, ontzitan antzako, a todo correr, relantxe beraz, eleko atrapabide. Kankinbara txistulari taldekoak hor prest, txistularekin kale jiren abiatzeko, eta oraintxe ikusi berri dugu irudian, Bermeoko alkatea, Elisabete Txarobe, Bizkaiko aldu nagusiarekin batera, eta hementxe, momentu batetik bestera abiatuko da, kale jiran, hor inguru horretatik, poliki-poliki Bermeoko porturantz, eta Paul Zukongi aipatu bezala gaur festa itsasoan da, itsasontzietan da, eta gaur, hain tradizio, arrantzale tradizioko herri honetan ezin zuen bestela izan eta hemen gu portuan gaude eta ikusten ditugu dagoeneko itsasontzi dexente prest daudela, eta privilegio handi bat zurea gaur, bertatik bertara udaletxeak antolatzen duen itsasontzi horretan ikusi ahal izatea. Hor dira prest, Kankinkabara txistu taldekoak, aipatu digute lehen, Iban Ibarretxek aipatu du, 100 aldiz joko dutela Madalen zortzikoa, eta segurazki orain alkate soinua lehen partitura erakutsi dugu. Entzun bezagun, Bermeoko Kankinkabara txistulari taldearen ahotsa ze abesten duten txistuaren bidez, alkate soinua, Bermeoko alkatea erdian duzuen emakume hori hor duten bitartean. Entzun bezagun. Txalo Zaparra da, udal batzarena, Bermeoko udaleko ordezkariak hor, eta Kankinkabara txistu taldearen alkate soinua entzun berri dugu, oraintxe abiatuko da kale jira. Pero hor, etzin zauzionek ikusentzuliek esango zeutzik dauen plazi ez dabe. Kontuten eukin bizu, ontzen ikusten gauzen momentuen, moduen, portuen, munduana herriko pertsona asko itsasoratzen dauz. Euren ontzizetara preparaten orduen, udalan emanaldi hau edo ekintza hau eitzen dana plazan, jente asko ez da hurbiltzen, bai tradizio beste alde batetik bebai dagoelako urteten, hau da itsasoratzen, barkuek prestatu behar dire, goizien goiz etorten da munduana euren barkuek hornitzuten, eta nik uste hori dela berezi eitzen dagoena bebai, ez da, igual plazi gutxik ikusten da, bai ezke portue beteten hasten dagoelako. Goizek 12:00 5 minutu falta dira, Bermeotik ari gara, Bizkaiko kostako Busturialdetik zuzenean, eta hauxe da momentu honetan Bermeok duen ahotsa. Hauxe da Kankinkabara txistu taldearen alkate soinuaren ondotik, Madalen zortzikoa.
Sí, pero es que no queda como de hecho, tengo el ambiente. Banda aquí nagonia todo está Eta hori guztia, ez? Zuzue zuzketan parte edo ez? Ez, zinbestera gomentu zaituzte. Bale, ez dut kasurik egin. Ietza... Bale. Bizkaiko kostako herria da Bermio, Busturialdean, 17.000 biztanle baino pixka gehiago dauzka, eta hortxe gaurko irudia droneak ematen diguna. Goizeko 12:00 3 minutu falta direnean, Madalen eguna ospatzen ari gara Bermeon, eta guk ETV baten bidez, hemen emankizuna zuzenen egiten ari gara, ETV bat on katean ere bai, ETV on plataforman ere bai, eta Euskal Telebistako YouTubeko kanalean ere bai. 4 lekuetatik gure ongi etorria, oraintxe bertan pantalla piztu badu baduzue. Bermioko Madalenak 2026ko uztailaren 22 honetan, eta gurekin bermiotarra, kazetaria Paul Elizondo. Paul, gaur aipatu dugu festa itsasoan dela, eta berehala ikusiko ditugu portuko irudiak eta Izarodirlako irudiak eta bar. Kontatuko diguzu gero ze garrantzia duen itxasontzia lortzeak, eta nola udalak egiten duen zozketa bat, eta 12 herritarre daukatela ohorea berta sartzeko. Goazen lehenago kalela berriz, Leder Iglesias Korteguzu norekin zaude? Joseba, momentu honetan ikusten ari zara, kale jira honetan ibiltzen ari gara, eta hementxe babilegunekin gaudela. Hementxe bego dugu, bego. Egunon. Egunon. Hementxe kale jiran gaude, ondo pasatzen, ez da prozesioa. Bai, apurbe bero bai da, bai ondo guet. Txike. Maiterekin zaudela esan diazu baitare. Egunon. Ederto. Bermeotar bezala, ze zenolako eguna dugu gaur, ze plan izango dugu? Egun, urte guztiko, ude guztiko zai politzen hau da. Bai? Hau da. Nire txapa. Hauri dakozu, izaro ederra. Atxeine baten nire bazikue, oin buru dozkuiek endu bebai, bai ezin da. Hori gaurie da. Hori zauriena. Gaurie, beti-betiko, ez da? Gaurie. Oso ondo, gaurko plan arduan hori izango dazta, uhartera bidera, prozesio hau ikusiko dugulako, baina gero arratsaldean bermeotar batek zer egiten du? Bueno, ia, haune du ez orain lantxo bera. Han, bertako alkatik emoten txoi eman due, eta hori gauze, jan, gero arratsaldez juten die mundekara. Hame mundekako alkatiek eitzen dauz errezibidu, da gero datoz Bermiora. Da gero goiko plazan, hor plazan egon garanan. Udaletxe plaza? Arrozko ezabaleta guk etorre. Mundu guztiz ez dantzan, da gero basige la fiesta. Jai orduan duzu, gaur egun osoan zer, jaia? Egun osoan, bai. Oso ondo, jaian ere jarraituko dugu zuekin, gu hemen kale jiran ere zuekin ibiliko gara, eta ea ba. Gu orain etxera gu, formal. Formal, gero orduan, gero. Egun guztiz dugu ezin dugu. Orain da, sasoi horrek, gaztiet jutekuek elantxo berantz eta hori. Bale? Ea ba, ebetik ibiliko. Orain beste batzuk hartu, bale? Eskerrik asko. Venga. Mila esker. Ondo pasatzeko momentua noski, eta kale jirak aurrera egiten ari den bitartean emetik ere jarraituko dugu beste pertsona askorekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Leder eta eskerrik asko Bego eta Maiteri, Haze kasta duten Bermioko emakumeek kostako salitrea nabaritzen da, eta humorea, sasoia, eta hor ikusten duzu irudia, Bermioko portuan dagoeneko kale jiran sartzen ari dira, ja momentua hasi da, pixkat berezi bihurtzen, ez da, Paul? Hasten da ikusten, ja, apurbet movimentuen ikusten, ja, goizetik bai, jente asko gelditzuten da euren etzietan eta kalietan, tabernetan bai, gozari potente bat hartzeko, ez da, egun potenti dago prezi, gozaldute etor behar da. Orduen, hortze gauz ikusten beste barik porture sarrerie, eta eurikaz batera, baina egun potente honeri, azikeri emoteko momentu, Gu hemen gaude, Bermioko portuan jarri dugu gure set txiki hau gaur Euskal Telebistakoek, eta zu gurekin zaude, baina orain udalbatza gure ondotik pasatzen den momentuan, zu beraien gana hurbilduko zara, ze elkarrekin joango zarete itxasontzian. Gaurko egune dana korrike. Esan dute moduen ez dago egitara fijo bat, orduz ordu beteko dana, baina dana pozarren egiten dugu, postasunan ezega sartzen dugu egun bat, eta
eta zelako meloi ez duzeba itxasoratzeko momentu hori eta zeure leku elortuteko momentu hori bai, ze, claro, 17.000 eta piku gara, evidentemente danok ezin gara heldu elantxobera itxasoz, horregaiz eta ja gaur egun moderno bekara autobusek preparata, bai itxasoratze hori, zure leku elortuteko momentu hori bai dela gatza eta pelika nahitzeko bai batzuk, 12 lagunek zortea izaten dute eta urtero ja badera urte batzu Bermeoko udalak zozketa egiten duela, beraien itxasontzian sartu ahal izateko eta gainera urtero sekulako arrakasta izaten dute zozketa horrek. Bai, 100 pertsonak hartuten abi zozketa horretan parte, zeo zelan, itxasontzi ofizialan zutu bai zozen, bereziz da gauza bat, zure kontu zutie, zeure barkuen, zeure lagunekaz edo autobusez, jente asko gehitzen da berez, bai, udaleko barkuen zutie, tegien momentu hori hurbiletik bizitzi eta hori bai da, bereziz ordein ikustot, da dela zozketa bat parte hartze oso handiz edakona, bai, 12 bakarriti ez aukeratuek tamalez. Paul Elizondo, bermiotarra, kazetaria, onaino zure kontakizuna, ze oraintxe bertan gure ondora iristen ari da, kale jira hau, txistulariak, udalbatza, herritarrak, eta zuk beraiekin elkartu behar duzu, guztiok elkarrekin itxasontzian izaro irrarantz joateko, hortaz eskerrik asko, guretzat tarte bat hartzeagatik, Euskal Telebistarentzat, ordu erditxo hau eskaintzeagatik, eta bermiotar moduan kontatu dizkiguzun historio, pasadizo eta bitxikera guztiak konpartitzeagatik, mila esker eta egun hona pasa. Eskerrik asko zeueri eta eskerrik asko bai, olako tradizio eta egun politzeri, leku bat emotiarren telebistan bai. Mila esker ondo pasa. Goizeko 12:03 minutu dira eta kale jira dugu Bermioko portuan irudi zoragarri honekin, poliki itxasora hurbiltzen ari da, udal batza, txistulariak, herritarrak ikusten duzu, Bermioko portu zoragarri honetatik droneak ze ikuspegi ederra eskaintzen digun, bagoaz aurrera, berehala ailegatuko gara itxasora eta hor itxasontzietan hartu eta hasiko da gaurko benetako festa, Bermeo Mundaka eta Elantxobeko ontzia Gaztelugatxe ondoan dagoen Izaro uhartearen aurrera bilduko dira, eta ekitaldi horretan Bermeoko alkatiak Nadia Neme Somalik simbolikoki berrituko du beste urte batez Izaro irlaren gaineko eskumen historikoa, teila bat itxasora botata, betiko esaldia esango du, onaino heltzen dira Bermeoko itoginak, mendez mende errepikatu den ohitura. Irudi zoragarria benetan, Bermeoko portuan ikusten ari garena, Madalen egun honetan, joan zaigu Paul Elizondo, eta gurekin dugu Maialen Torre. Eguno Maialen? Dantza, oso ondo, dantzaria zara, aktorea zara, gauza asko zara, zu ere salsa askotako perresila. Maialen, oantxe hitz egingo dugu zurekin, baina aurrez, entzun dezagun pixka bat kale jira hau, ja portuan ja itxasora hurbiltzen ari denean, entzun dezagun kankinka bara txistu taldekoak, eta udalbatzaren kale jira honek, ze ahots duen gaur Bermion. Goizeko 12:06 minutu oraintxe, poliki Bermioko portutik badoaz txistulariak, udalbatzako kideak, herritarrak, guztiak itxasontziak hartzera. Maialen Torre, momentu berezia da hau, aipatu dugu Paule gaur festa itxasoan dela, festa itxasontzietan egiten dela, eta momentu honetan abiatuko da benetako festa hemen Bermion, ez da itxasontzietan egingo dena.
Bai, ikusten zuen moduen ja batzuk zundiez, gazte asko zundiez aurton baporan bai, eta beste asko erantzo bera, autobusen. Gu hemen gelitzuko gara, teile ikusten, eta gero teize botaten. Egun berezia da, bermiotarrentzat gaurko eguna, zergatik? Tradizio bat ospatuten du, izaro geuri dela ospatuten du bebai, azkenien lagunek batuteko bebai egun berezize da niretzako pertsonalki egun berezi beta, zeren dela 6 urte niragun bai izan badalen egunien, orduen niretzako badalen egunek beste esan nahi beko bebai dako, eta hori lagunek azelkartuteko familizia gazengoteko eta egun berezi beta, da ospatuteko guk bermiok dakun berezitasun hori bebai. Hortxe txistuleria, gaur protagonistetako batzuk hauek dira, txistulariak eta jende desente gainera, gaur eguraldia alde dugu, temperatura benetan goxoa dugu eta ez dago aitzakiarik gaur hona ez etortzeko, jende desente, Bermiotik gain guruko herritatik ere etortzen da jendea hona. Bai, bakizotik etortzen ditu bai kantaten kalejira hitzen bebai, espatuten egun hau gugaz, eta bai asko elkartuten gara gizan, mundekatik bai, mungitxipe bai. Gaur Euskal Herri osora eta mundura ere banatu nahi dugu, Bermioko Madalen egun honen ospakizuna, horregatik gaude Euskal Telebistan, ETV baten ikusten gaituzuenok ongi etorri, ETV bat on katean zaudetenok ere ongi etorri zuei, ETV on plataformatik internetez ikusten gaituzuen hoi ere haupazuek, eta azkenik Euskal Telebistako YouTubeko kanalean zaudeten hoi ere, hementxe gaudela, kaixo egun on dizuela, hemen 4 katetan, bakizu EITB geroz eta txoko guztiagotatik ematen dugula gure seinalea, munduan banatzen dugula eta begira ze irudi zoragarria. Gaur 5 kamera ekarri ditugu EITB-tik eta droneak ematen digun irudi ederra. Hau da Bermioko portua, ezkerreko aldean Bermioko portu berria, berria zain berria, baina horrela deitzen zaio, ze ezkerrerago irudian ez da ikuste, baina hor portu zarra dago, garai bateko itsasontzak egoten zirena, eskuinean rompeolasa deitzen diozuena, Maialen, eta momentu honetan Eleder Iglesias alkatearekin dago, aurrera Eleder, konta iguzu. Mentxe gaude justu momentu honetan, ikusten ari zareten bezala pixkanaka aurrera doaz, nora portura eta itxasontziak hartu eta uartera bidera Maiterekin gaude, Maite, egunon. Egunon. Mentxe hilara handia sortzen ari da eta zuek ere, zoazte, horrantza dela? Bai, ja, teile botateko ordua egaten dau, eta emozinua aurrerantz. Alkateare ikusi dugu badoala, eta, konta ikusi, zer gertatuko da emetik aurrera, ez da, uartera bidera, eta gero hortxe, zerbait historikoa eta urtero egiten duzuena. Han betiko moduen, esangu ara arte egiten dizela Bermioko itxuginek, eta handik elantzo berantza ingu. Elantzo benitzaroten okinguz, eta bertan, eurek azgero aurrezkue, jaize apurtzu bet, emoten dozkune astize seguke asti asko ez daku, dana bizitze biduta, da gero mundekati pasako gara Bermioraia baino harinau. Bai. Bermeoko herri guztia dugu hemen, eta beste herrietako pertsona askok ere, jarraipen egiten ari gara, ez bakarrik telebista bitartez, hemen ere hurbildu direlako asko, zer nolako plana duzue gero, ze orain, egingo dugu ez da kalejira honen bukaera esango dugu, edo emetik aurrera egingo duguna, arratsaldean zer plan dago? Arratzaldean Bermiora gatozeniko, Ikurrin eta Altzaten goiko plazaran, ezken aurrezkue, eta gero Bermion ambientie. Aspaldi halan eitzen gabiz, eta, politxo urteten dago egune, bai. Bermiotarrak ere ikusi ditugu, emozioz beterik, zuere suposatzen dut ez da izango dituzuela hainbeste sentimendu barrutik. Bitu, atzorarte nahi oso ondo preparata, ez du nahi mentaliz eta guaztena dazkaninda. Bai, gaur izartu da odola beste bata. Da, korrik etzun bina, izegitzazen zapakoaz, bale? Eskerrik asko. Ondo pasan, oke? Eskerrik asko. Mila esker, Maite, ikusi duzuen bezala, eta harineketan doaz, itxasontzia galduko batuen, espero ez ez. Gu hemetik ibiliko gara, itxasontzirik ez dugu hartuko, baina hemendik jarraitzen ibiliko gara. Korrika eta presak gaiakina, itxasontzia hartu behar delako eta orduan abiatuko delako gaurko momentu berezi horri ekiteko momentua, ez da? Teila aipatu dugu, eta teila hori botako du Bermioko alkateak. Teilak esan nahi berezia izaten du urtero, eta urten ere horrela da, aurten alkartasunien ospatuz izena jarri diote teilari, eta Benito Barrueta Arte Elkartearen esku utzi du Bermioko udalak haren diseinua Rosamari Gabantxok margotu du, atzo ikusi ginuen Euskal Telebistako albiste
albistegietan eta elkarrizketa egin zioten, akriliko erabiliz eta lanaren bidez aurten urteurrena ospatzen duten herriko 4 talde omendu nahi izan dituzte. Alkartasuna dantza taldearen 50. urteurrena, Bermeoko Erraldoien konpartsaren 20. urteurrena, Bermeoko Abesbatzaren 70. urteurrena, eta telaren diseinuaren ardura hartu duten Benito Barrueta Arte Elkartearen 75. urteurrena. 4 talde horietako ordezkariak udal korporazioarekin, udalbatzarekin batera egongo dira itsasontzian, Madalen eguneko protokoloa bertatik bertara, jaia bertatik bertara bizitzeko, eta benetan berezia da, ezta? Maialen, 4 talde omentze hori herritarrei emandako errekonozimendua, babesa, detailea izugarria da. Bai, oso. Nik ikusi ganera teile argazkizetan eta nire familia sepotata da oso politxoa mintze dau. Izaro ikurrin igaz eta gero elkarte bakotzeko abeslari bet, gero margolari bet, eta hortik zelan izen dauen bidie izarora arte da oso politxo dau. Oso politxo. Hortxe, aurten epatu bezala, Rosamari Gabantxo margotu du teila berezi hori, gero jakina irudia emango dugu zuzenean, guk kamera bat bidaliko dugu, udaleko itsasontziaren parean egongo den itsasontzi batean, eta horrela zuzenean eta bertatik bertara ikusi ahal izango dugu nola den alkatearen momentu hori. Bermioko portuaren irudiak gaur eguraldi zoragarria lagun, uztailaren 22 Madalen eguna, eta badakizue hemen oso modu berezian ospatzen dela, ez bakarri Bermion, Elantxobe eta Mundakan ere bai, aspaldi gertatutako itsas trabesia horren, estropada horren oroitzapena, ez da? Ze irudi zoragarria herria benetan ederra duzue gero, Bermion. Bai. Oraindik ere mendez menda ipatu dugu lehen Paule Elizondok, ez dela inon dokumentatua, ez dagoela bilduta idatzian, baina urtez urte errepikatzen dela, eta zuentzat oraindik ere hori horrela da, ez da? Izaro Uhartea Bermiona dela, eta hori... Bai, guk asko defendatu du hori, bai. Izaro, geuri da, guk irabazi duen, eta hori ospatuteko gauz. Urtero gainera. Hortxe, Madalen eguna kakinka bara txistu taldearekin hasi dugu, eta hortxe ikusten duzue, Bermio hegaluze itsasontzia, eta okerrez pagara hor sartuko dira udaleko ordezkari guztiak, hor sartuko da Bermeoko alkatea ere, Nadia Neme, jatorri palestinarra duen alkatea, 2023 urtetik da alkate Bermion, Aritza Baroari hartu zion lekukoa, eta ordutik alkate lanetan ari da, eta hortxe, Bermioko rompeolasa hola deitzen diozue, behan ikusten dugun zati horri, ezta? Bai, rompeolasa, bai. Bai, laster urtengo da martillotik, izarorantza. Ikusiko dugu, irudi hori zuzenean, nola abiatzen diren itsasontzi guztiak, ikusten duzu zuen ezkerreko aldean, itsasontzi desente daudela gaur, eta hortxe, horiek guztiak abiatuko dira Izaro Irlaren ingurura, eta gogoratu dezagun, ez bakarrik teila botatzea, baizik eta gero, Hilario Aurtenetxek 40. urtez jarraian ikurrina jarriko duela Izaro gainean, eta 25. urtez Bermeoko bandera jarriko duela. Omenaldia egin dio udalak, ikusi dugu zuzeneko irudian, omenaldi berezi hori, alkateak egin dion oroigarria, zapia eta bar, txalo zaparrada ederra jaso du Hilario Aurtenetxek herritarren partetik, eta gero ikusiko dugu guk dronearekin erakutsiko dizugun irudi horrekin nola Hilariok Izaro punta horretan jartzen duen bere bandera eta ikurrina. Izaro Uhartearen historia berezia da, Izaro Uhartera berez ezin da joan, Bermiotarrak ez aukerarik, ez da? Ez, egaluzien alzara pasa ondotik edo baporan edo, bai ez, berez ezin zuzapaldu. Hortxe Bermiotarrak eta bisterak ere bai, zain, eguraldi ederra lagun, eta aipatuko dugu, Izaro, ez dakizuen entzat, Bermio eta Mundakaren artean dagoen uhartea dela, Urdaibeko kostaldeko ikur nagusietako bat. Gaur egun inor ez da bertan bizi, mendetan zehar historia, kondaira eta tradizio ugariren lekuko izan da. Itsasotik ikusi daiteke uhartea, baina garrantzia handia doka eskualdeko herrientza, batez ere Bermio, Mundak eta Elantxoberentzat, batez ere gaurkoa bezalako egunetan. Garai batean,
frantziskotar monasterio bat egon zen Izaron, eta erlijioarekin lotutako gune garrantzitsua izan zen. Gaur egun monasterioaren aztarna batzu baino ez dira geratzen, baino uharteak bere balio historiko eta kulturala mantentzen du, oraindik ere jarraitzen du, eta gaur ikusiko dugu, inoiz ez bezala irudia. Izaro naturgune babestuare bada, Gazti ugariren abialekuare bai, hortxe goian ikusten duzue, zuen irudiaren erdian goiko aldean hori da Izaro uhartea. Itxasotik ikus daiteken paisaia ikusgarriak eta inguruko kostalderekin osatzen duen irudiak Bizkaiko lekurik berezienetako bat bihurtzen dute. Izaro ez da uharte bat soilik, eskualdeko historiaren, itsasoaren eta tradizioaren simbolo nagusietako bat ere bada. Eta gaur egun, Bermeo, Mundaka eta Elantxobe lotzen dituen ikur garrantzitsua da. Zuentzat, benetan bihotzean daramazuen zerbait da, ez da uharte hau. Bai, guri ganera txikitzetik eta azkenien zu pasitan Bermiot eta ikusitzen zu, da azkenien zuretzako niri Izaro ikusti da pasitan egotia metik lasaitxasunen moten dozt, eta askotan plan bat edo hitzeko da lagunekaz eta guazen Izarora menbaporan eta baino hartun da gero buelta, eta jent asko bai uger zuten da, azkenien da lotura bat, Bermioko lotura bat. Goizeko 12:17 zuzenean ari gara, Leder Iglesias, egun onda izuela berriz, norekin zaude? Momentu honetan itsasontziak gora eta bera ikusten ari garela, hementxe nire bizkarrean ikusten ari zaretea bandera pila batekin badoaztela Izaro bidera, eta etorri gurekin, zen badugu, egin dugu itzortua Bermeoko, hementxe lagun batzuekin, Rosa Maria, papagoa zemetik, aukera dugun berarekin hitz egiteko, zuzenean gaude Rosa Mari, zen moduz? Ondo. Egunon. Egunon. Onda idazu, gaurko guna berezia zuretzat ez alda? Nirentzako, bai, nire gizien kustaten dazten ez aize dago. Zunain madalenera, bai, berton haulan, esperidu eta haulan. Ni izango da zer 81 dau argazkize, bai, harina aurrike nagoen izun da. Argazkiak arri diazu ikusteko, bitarten ere aprobetxatuko dut Javier orkesteko. Javier, etorri gurekin mesedez. Javier bere garaian zinegotzi izan zinen. Bai, 8 urtein jotez zinegotzi. Aziketarik, blanko udaletxien parte zelai, da gero 8 urte arte zelai, zinegotzi. Hor ere argazkian ikusten dugu, 81 urteko esan diazu? Bai, 81 urteko argazkize daudakoten hanik. Hau konsejala zandaniko gizona, da hau argazkizen joskuna. Alkatie izan zen hau, hau mundekako alkatie. Dekakue. Da honek, hau konsejala Bermeokue, hau Elantxobeko alkatie. Elu ez izan, alkatie, elu bai alkatie. Da gero, hori Elantxobeko, hori Andri Elantxobeko alkaldezie, esan da, eta gero bere hau, da ni atzeko mandan. Javier, zu, bana izarratzen hau zara, hemen zaude. Bai, niri hauri nahi, atzetit nune. Eta atzetit dagoena, Rosa Maria hemen dago, oso ondo. Galderatxo bat, nola aldatu da jai hau, nola aldatu da eguna urteetan zehar, nola ikusi duzu ze aldaketak egon dira, nola zen lehen? Hau betikun ez dago, Esaten di, gero esaten da, arratzaldien esaten da politxaua. Orain etzen di, despedidu. Eta gero arratzaldien esaten da hemen, total politxe. Gente da nabe, antxeko gondan beste lagun, baino gehiago goten da. Urteten da Elantxobetik, hartzaldeko seitako bueltan etzen da urten Elantxobetik. Guain du ez Izarora, lesteko mandan paraten da ararte etxeko. Telei bota orduko izeten da bertara Izarora gora, deikurrinie izaten da bertan. Izaten da niko ikurrinie orduan etzen da alkatiek bota telie, izaten da itxuginek ararte jaiaten etzen da Bermiokuek. Da gero Elantxobera, juten da. Da gero atzaldin da, etzen dena mundekan lotu. Embarrazio txikitsu hauen juten dize alkatita konsejal batzuk mundekara. Da gero mundekako alkatita da Elantxobeko eta Bermioku danak, dorten diz bat, motor baten atzaldeko seitaneko bueltan urteten da. Donaba zazpitzer dizeko hor bueltan etzen da, llega. Rosa Mari, bukatzeko galdera bat dauka zuretzat. Zenbat aldiz joan zara uhartera urteetan zehar, Bueno, nik esango nik idot 5 urte. 5 urte? 5 urtetan junaiela. Dinotzute, azkan ningo kuen, mutil txikize zandaniko, txikize petxatu dukiz hau nahi larzun da, Ez da du nago nahien entzun nahi, eta
Gira uste petzaten. Ez da itxe, igualengo zonduten eskapadaren, bai, 5 urte bai, 5 urtien. 5 urte gogoratze dituzu, bai esko. Bai. Ba, bueno, eskerrik asko bioi Javier eta Rosamari, eguna gozatzera zalda? Bai, hombre, daue arekata dago lez. Gure badaukizo batara, niri igual dozte, hau lan baien neurezkute. Ikusi du. Emonez, Hor, gorde ondo, Hombre, honek ez daki. Bai, Rosamari, bai. Ekarri. Ez da, egiz ez da. Hone gozo gordete gutia. Bero nepe bai gordetzen. Bueno, ikusten duzuen bezala Javier eta Rosamarik hemen jarraipena egin digute eta gogoratu digute hainbeste urtez Madalen egun honetan ze berezia den gaurko festa eta zuekin batera jarraipena egiten ari garen hau. Goizeko 12:22 minutu hortxe itsas trabesia abiatu da, itsasontzia badoaz, Izaro ubarterantz eta berehala ailegatuko da, iritsiko da gaurko momenturi bereziena, Bermioko alkateak, Nadia Neme Somalik, teila jaurtiko du itsasora eta urtero bezala errepikatuko du onaino heltzen dira Bermioko itoginak eta horrekin ja beste urte batez Izaro ubartea Bermeorena dela aldarrikatuko du. Berezia da hau eta gero jaiak jarraitzen du, ez da jarraituko du, Maialen. Bai, gero Javik esan dauen moduen, seiretan elkartuko diez, etorko diztanak Bermiorantza, goiko plazara zungo gara, da goiko plazan aurreskue ingu, betiko aurreskue, amaierin moteko, eta gero badana bajatuko gara berriro portora, da hemen musiki eta ambiente gongo da, hasi danok baltera ingu ospatu, egun berezi hau. Elantxobeko alkateak makila emango dio Bermioko alkateari, eta Elantxobe Bermiokoa izango da egun batez, gaurko egunez. Aurrezkoa eta ekitaldi polita, zuk esan bezala Maialen, eta gero berriz mundakara joango dira, arratsaldean, eta azkenin buelta Bermiora, gaur 3 herrietan ospatzen den festa da, eta ikusten duzu ez irudi ederra, hortxe doaz itsas trabesia horretan, itsasontzi guztiak aurrera, eta ikusten duzue zuen irudiaren erdialde horretan, hori da Izaro ubartea. 3 kilometro uste dut, okerrezpa naiz, kostatik, olako zerbait, eta denboratxua beharko dute guztiok, batzuk, itsasontzia beraiena dute, beste batzu lagunekin, gaur itsasontzia lortzea ez da erreza, Maialen? Ez da persa. Espako zuen lagun gerturik edo ezagunik zentzune, leko batako etorri gugaz. Ez. Da ganera, hemen dauzen bapordanak, ez zintziz duen, baimen askatu bizu, orduen dauz atzetik beste gauza batzuk, etxuienak itzitzen danak, Bermiozu ezin garazunara. Orduen hori, lagunen bapadako zuen, ederto. Eta bestela, ametik ikusi, da listo. Madalen eguna ospatzen ari gara Bermeon eta irudian ikusten duzuen moduan, hortxe Rompeolasa, ezkerreko aldean eta eskuinean itsasontzi guztiak badoaze itsas trabesia honetan, hor ikusten duzuen Izaro ubarterantz eta bertan izango da momentu, benetan unkigarria, ez da entzungo dugu alkatea, bere esaldia esaten, oroiteraziko dugu, aurten alkartasunien ospatuz izena jarri diotela teilari eta Rosamari Gabantxok margotu dela akriliko erabiliz eta Bermioko 4 talde omendu dituela, alkartasuna dantza taldea, Bermioko erraldoien konpartsa, Bermioko abesbatza eta Benito Barrueta arte elkartea bera. Beraien urte hurrenak aintzat hartuz, teila berezi hori margotu eta sortu du, eta orain bertan horre sortuko ikusiko duguna. Berezia gaurko eguna, errepikatzen ari gara, Bermiotarrentzat, bihotza ukitzen dizuen egun bada, ez da? Bai. Guk aurreko urti entzun nahien, Izarora ikusten teie eta oso politxe izan zen, danak izilik ikusten alkatiek zelan botaten dauen teie, zelan esaten dauen betiko esaldiz onarte duten dizela Bermioko iturginek eta oso onki garri zera da, oso rebezire. Amabit erdietan, kasik, amabik eta 25 momentu honetan, ontziratzea eta lehorreratzea hemen izotz fabrikaren parean egin dute, Izaro ubartera iritsita, Bermioko udalak herriko bandera eta ikurrina esoko ditu, beti bezala Hilario izango da horren arduraduna, eta ikusten duzue itsasontzian hortxe doazela guztiak, gurutze gorrikoak ere bai, segurtasun neurriak eta jakina mantenduz, hortxe Rompeolasaren azkeneko punta, zuen irudiren eskuineko alde honetan, eta itsasontziak txikiak, handiak denak badoaz elkarrekin, esan bezala, eguneko momenturik unkigarriena iritsiko
eristeko puntu horretan. Eguerdiko ordu batak inguruan, udal ordezkaritza Elantxo bere helduko da, hori da intentzioa behintzat, eta Herriko plazan Alkartasuna dantza taldeak ohorezko aurreskua eskainiko du. Bien bitartean, Bermion, gauza asko gehiagore gertatuko dira, arratsalderen ere bai, hemen jaiak Maialen atzotik hasi ziren, hemen gauza asko izan ziren herrian. Bai, atzo hemen Bastarreko kalien egon garan, Bastarreko kalien justu dago Madalen Virginie, eta atzo hemen goizien onzien umientzako ekitaldizek, ikuskizun berezi bete txokolati eta bar, gero Bastarreko auzokukin izan dauen bazkaldu, eta arratsaldien okintzun beste hiru kontzertu mota. Jo zaubien bioline, gero izan duen ikusi duen beste kontzertu bet, eta azkenik Mikosis egon zen. Gaueko beratxizetan hazitan azken kontzertu, da mabizetan arte edo hor egon garan. Saltsa, zalaparta, festa giroa atzotik Bermion, eta hor ikusten duzue, Iruderen goiko alde horretan Izaro uhartea. Gero ez da hurbilago, orduan eta ondiago ikusten dugu Izaro uhartea. Urdaibaiko natura erreserbaren atea da. Garai batean Frantziskotarren konbentu bat ere bazen bertan, aipatu dugu 13. mendera arte. Eta fraideak uhartean bertan, hau kuriosoa da, hartzen zuten frutekin elikatzen ziren eta harreman ona zuten herritarrekin, bermiotarrekin. Frantziskotarrek laguntza ematen zieten arrantzalei seinaleak jarrita edo suak piztuta. Eta momentu gogorretan, fraidek zapi zuria jartzen zuten kanpai horman bermiotarrak laguntzera etor zitezen. Kontua da, sasoiko itxaslapurren erasoren bat jaso ondoren, uhartea betiko utzi eta forura joan zirela bizitzera 1719 urtean. Konbentua bota egin zuten eta Maria Madalenari eskainitako baseliza eraiki zuten bertan. Horren aztarnak ikusten dira oraindik, baita konbentuarenak ere. Gaur egun, Urdaibaiko itxasadarrarekin batera babestutako leku ekologikoa da, bertan hegazti ugarik beren kumeak izaten dituzte. Jendea ezina bertara joan, gaur salbuespena da, badakizue Hilario Aurtenetxe 40. aldiz igoko dela horra Izaro puntara ikurrina aldatzera eta 25. urtez Bermeoko bandera aldatuko dela, urte osoan egoten da bertan eta gaurko egunez aldatu egiten dute. Aipatu dugu gurekin izan den elkarrizketan Hilariok 2002an jarritzera izan zela lehenengoz Bermion bandera ofiziala. Izarori esker dugu Bermioko bandera. Hori aipatu digu Hilariok, hortaz gaurko eguna ez da bakarrik garrantzitsua gaur, baizik eta Bermioren historian eta urte osoan eta benetan garrantzitsua da, Maialen. Bai, eta antza aurton da Hilarion azken urtie, hori ikurrini eta banderi mintzen, eta horrega itzikin datzo omenaldiz goiko plazan lehen. Bai. Irudi ikusgarria benetan, Bermeoko irudiak, droneak, emandako panoramika ederronekin, Izaro uhartea hor gainean ikusten duzuena eta itxasontzia asko hor behan haze festa giroa, ezta, egon behar den itxasontzia horietan. Bai. Gu pasan urtien oso barregarriza izan zen, alde batetik bestera gurutzatuten, ame zauzu bai, ze ondo zauzien, ze guapo bai. Azkenitan, otino, bardine darakauz bardine hitzen, bardine ikusten da, bardine espatuten. Giro oso politze, danak gustora. Gu gaur ez dugu itxasontzira igotzeko aukerarik izan, baina zu egontzara bertan eta ederra da, Bai, oso politze. Bai. Hori bai, espadatxuri mintzen beste bakorrik aurrien, klaro. Bai, oso ondo, oso politxe ikusten da. Izan dondik aukera urteren batean, hor itxasontze batean bertan izateko, eta egiazki izugarria da, horko giroa, horko usaina, horko giroa, benetan berezia, eta ikusten duzue, zenbat itxasontzi doazen Izaro uhartearen ingurura, eta berehala eguneko momentua iritsiko da. Nadia Bermioko alkateak teila botako du, eta momentu horretan errepikatuko du urteroko esaldia. Onaino heltzen die Bermeoko itoginak mendez mende errepikatu den ohitura dagoeneko aipatu dugu, baina orain pantailan aurrean lehenengoz jarri zaretenok ongi etorri errepikatuko dizuegu, Bermeoko alkateak Nadia Neme Somalik simbolikoki berrituko duela beste urte batez Izaro irlaren gaineko
eskumen historikoa. Pila bat itsasora botata, betiko esaldi hori errepikatuko du. Madalen eguna Bizkaiko itsas tradiziorik berezienetakoa da. Bermeo, Mundaka eta Elantxoberen arteko historia zahar bat gogoratzen duelako. Izaro uhartearen jabetza, eta goizetik Paul Elizondok kontatu digu, tradizioaren arabera Bermiok irabazi zuela auzia egintzen estropada batean, Mundakarrak epaile eta Elantxobe eta Bermeon arteko estropada izan zela, eta orduan Bermiok irabazi zuen, eta irabazi zuenez, ordutik Izaro uhartearen jabetza Bermeorena da. Eleder Iglesias, itxasontzean ez, baina hor portu inguruan bai, aurrera Eleder? Itxasontzian ez gaude Joseba, baina, bueno, esango nuke nahiko gertu gaudela. Hortik ere, ez dakit aukera badugu ikusteko, baina, bueno, iristen daude pixkanak hemen nire bizkarran utziko dugula itxasoa. Eta itxasora begirare badaukagu hemen Joseba eta Edurne, Bermeoko bi lagun egin ditugunak. Joseba, egunon, zen moduz? Ondo. Hementxe ondo? Bai, posarro. Itxasorez. Itxasolboan gaude? Zunai bibider. Eure bizi guztien baien. Bibider? Bibider. Uarteran? Bai. Eta? Ondo, bai, itxasorez tukure. Denpora asko ingo dituzuen da zokre. Gaurko plana ikusten dut hemen, nalako toalla batzuekin, familiarekin etorri zarete esan didazu? Ikaroten loba bat dunda huertera, bera hartziko eta gero hemen huerra probetein da, venga, dire. Bera orain itxasontzian dago? Automotor bat, urutako automotor. Eta orduan, buelta egiterakoan gero zein izango da plana? Gero, eurek huerru izango hemen, da gero seketute jaide lameran da. Etorri Edurren gurekin bai, hurbildu mesedez. Zer esan diozu? Da gero batxera. Da gero arratsaldien plazera, goiko plazera. Gero festa izugarria duzue goikaldean, ez da? Bai, gero itzen dauinien mundikara zuen, mundikako udaletxik hartzen daui, eta gero hona datuzen egin, goiko plazan, goiko plaza izan zeguna, han itzen da arrozkuek eta, bueno, gero jaia porbeta, gero lamera erazta gara. Joseba, gaur bero egiten du, ez duzu aprobetxatuko maiutxu bat hartzeko? Urte asko da induten hau. Nahi behuzu, bagoaz biok. Ez duzu nahi. Zentzegi zen idu eta azkanengo hau. Hobe familiako plana egitea ez da egiten ari zareten bezala, eta suposetuak ezakit ilobak edo gongo dira hortik edo seme alabak edo? Alabi eta ilobi urutan, hautzen dator gorantz. Beroa dago beraz ere momentu polita darain, ez? Joan eta etorri bitartean, aprobetxatzeko bainutxu bat hartzen. Gero, nebi datorrela esan di, nebi aprobetxa eta refresketa portzu edatzera. Bueno, hortik zeuzer hartu, da jai ikusi, eta gero apurtzu bat deskantza. Ze ongi, Joseba eta Edurne eskerrik asko, Madalen eguna noski gozatzeko egune, esango dugu planik honena, painutxu bat hartzea, itxarotea, eta gero dagoenari ere, zain ibiltzea. Ederra dago bai eguraldia, bainua hartzeko eta etxasontzira hor kikunbera sartzeko, ez da? Zoko lasaten duzue. Bai, kikunbera, bai. Hortxe, irudia, zuzeneko irudia, goizeko 12:24 minutu, Euskal Telebistan ari gara, ETV On plataforman ere bai, Euskal Telebistako YouTubeko kanalean ere bai, eta hortxe ikusten duzue, itxas trabesia horretan badoazela, etxasontziak Izaro Irlarantz, aurrez parez pare duten hori da, Izaro Irla, eta gaur beste urte batez, Bermeok esango du hau gurea da. Aipatu dugu, festa honen jatorria antzinatik datorrela, bai Bermiotarrek eta bai Mundakarrek Izaro uhartearen jabetza aldarrikatzen zuten, eta ez zuten akordiorik lortzen, hor bazoden kalapita, bazoden goraberak, eta horri konponbidea emateko 17. mendean liskarra konpontzeko traineru estropada bat jokatzea erabaki zuten, Mundaka Bermioren aurka. Eta Elantxobekoak izan ziren, gatazkaren lekuko, epaile. Beraz, epaile gisaritu ziren, eta egun hortan, goizean goiz, oilarrak kukurrutuko egiten zuenean estropadaren hasiera izan zen,
Kondaira dio mundakarrak esan zutela Bermeokoak kukurruko egina aurretik irten zirela estropadan, bueno, naiz eta Bermeokoek honako hau ezeztatzen duten, Bermeo izan zen irabazlea, eta ordutik uhartearen gaineko nagusitasuna aldarrakatzen dute urtero aurten ere bai. Iragarkientzat tarte txiki bat egingo dugu, eta berehala gatoz bueltan, gaur Madalen eguna, 2026ko Madalen eguna Bermeon. Eta 2026ko uztailaren 22 gaur, asteazkena, Bermeoko irudia dituzu hauek, Bermeoko kostatik hurbil, itsas trabesiaren irudiak, gaur Madalenak ospatzen dituzte, Bermeon, Elantxoben eta Mundakan, eta irudietan duzuen hau, zuzeneko irudia da. ETV baten zaudeten hoi ongi etorri, ETV bat on katean ere bagaude, ETV on plataforman ere bai, eta YouTubeen ere bai, ongitorri guztioi, hauxe da gure droneak ematen digun irudia gaur, 2026ko Madalen egun berezi honetan. Guztiak elkarrekin doaz, itxasontzi hauek guztiak Izaro uharteruntz, gaur festa eta momenturi bereziena hor, Izaro uhartaren ondoan gertatuko delakoz. Bermeoko alkateak urtero bezala teila jaurtiko du itsasora eta aldarrikatuko du Izaro uhartea Bermeorena dela. Aipatu dugu historia zein den eta polemikatik ere badu ez da historiak Maialen, konta eguzu pixka bat. Mundakarrak esan dauie Bermeotarrak gauzie da, hitz esan dagoena oiarrak ukurruku, ez da? Eta orduan mundakarraten joie Bermeotarrak horko egunen eintzulezue oiarrak ukurruku harina behitzeko. Baie hori euren kontu da, ez da gurie. Claro, hemen eurek uste dago egu trampa intzulez, pikeitzen zoie, bai Izaron estropadie gaukira bazidun, eta orduan Izaro gobria da, eta hori onartu midebe bai. Ez dago idatzita Kondaira hau egia da, baina urtez urte mendez mende 17. mendetik gaur eguneraino iritsi den kontua da, eta zuek garbi duzu ez da, Izaro uhartea Bermeorena dela, eta gaur dela eguna hori aldarrikatzeko eta hori ospatzeko aldarrikapen eguna eta jakina festa eguna ere bai, festa berezia gaur, Madalen eguna, hemen zuzenen ikusten duzuen irudi zoragarri honekin. Gaur da Bermeoko urteko egunik onenetako bat? Bai, onenetako bat, bai, seguru. Arraina sokagaz batera, guri gehizen guztan dazkun etxaize da,
eta goizetik urten du lagunekaz, ikusten du tegie, ikusten du alkaldesiek zelan botaten dauen tegie eta zelan esaten dauen berriro da zelan defendatuten dauen izaro gauri dala eta hor arte duten dizela gure iturginek. Gero batu nahitzen gara, bazkaldu ditzen du eta danok ospatuten du Bermeotakon berezitasune eta arrantzalietatik datorren histori hori. Hortxe, eskuinen ikusten duzue irudian zatitxo bat, hori Izaro Uhartearen zatitxo bat da, Izaro Uhartea handiagoa da. Oso. Oso handia da, ezta? Oso. Kostatik ez du hainbeste ematen, baino benetan handia da. Gerturatuten basaran, saia unkigarri da ikusti ezelan nadiak botaten dauen tegie, bai zuk egun normal baten bai urretuten basoran Izarora flipitzen zu, azkenin, zuk ametik ikusten zu badala irla bat, eta dino zu aize politxe, bai gero gerturatuten zara, eta hor islan dauzen gauzek, eta benetan unkigarri da. Ikusteko modukue. Hortxe zuzeneko irudi ikusi dugu, gu ere itxasontzi batera igo gara, Euskal Telebistako kamera bat hor dugu, itxaso zakarra dago, bistan den bezala, ikusten da gaur gora bera asko itxasontziek, baina hortxe gu ere bagoaz, gure kamerarekin eta hurbilduko gara Izaro Uhartera, hortxe gure zuzeneko seinalea, bagoazela, gu ere itxas trabesia horretan, eta Izaro bertatik bertara ikusial izango dugu. Horretaraziko dizuegu, Urdaibako Natura Erreserbaren atea dela nolabait, Izaro Uhartea. Garai batean Frantziskotarrek komentu bat zegoela bertan, 13. mendera arte egontzena, eta lehen aipatu dugu, fraideak uhartean bertan hartzen zituzten frutekin elikatzen zirela, oso ongi konpontzen ziren, bermiotarrekin, herritarrekin, Frantziskotarrek laguntza ematen zieten arrantzalei adibidez, seinalea jartzen zituzten Izaro irlan, edo suak pizten zituzten, eta gila da, aldrebes ere bai, une gogorretan, fraidek zapi zuria jartzen zutela kanpai horman, eta bermiotarrak laguntzera joaten ziren Izaro irlara. Kontua da, sasoiko itxas lapurren eraso bat jaso zutela Frantziskotar hauek eta uhartea betiko utzi eta forura joan zirela bizitzera 1719 urtean komentua bota egin zuten eta Madalenari eskainitako baseliza eraiki zuten bertan. Horren aztarnak ikusten dira, oraindik ere, baita komentuarenak ere, baina gaur egun ez da jenderik ibiltzen al, ez da libre, ezin da bertara irlara joan, gaur da eguna, salbuespena egiten dena, eta Hilario Aurtenetxe joango da 40. aldiz gainera ikurrina aldatzera, eta 25. aldiz Bermeoko bandera aldatzera, badakizue, gaurko egunez jartzen ditula bi banderak Hilariok, eta urte osoan bertan izaten direla. Hauxe da, gure zuzeneko irudia, Izaro irla hortxe ikusten duzue, parez pare, benetan handia da, gaur egun Urdaibeko itxasadarrarekin batera babestutako leku ekologikoa da, bertan hegazti ugarik beren kumeak izaten dituzte, hegazti asko bizi dira bertan, jendea ezin da joan, baina esan bezala gaur Hilario bertan ikusiko dugu eta gure dronearekin erakutsiko dizuegu Hilariok nola aldatzen dituen bandera horiek. Hortxe, zuzeneko irudia, goizeko 12:43 minutu diren honetan, eta Izaro, zuk esan bezala, Maialen, haunditu egiten da hurbildu ala, ezta? Bai. Eta zuk esan zu hegaztizek eta dauzela, eta hori egize da, eta gero bebai, zu hegaluzien bazuzen, edo beste vapor baten juteko aukera badako zume bai, izurdik eta bai ikusten diez. Bai, arrainek izurdiek eta umiekaz eta bazuzen hori superberezize da, zera ilusinio, neuritzen dozti ilusinio izurde bat ikustie, umieri eta asko ere gehiago. Bera, izurdeak Bermeo inguruan eta hortxe gure zuzeneko irudia. Hortxe gure kamera itxasontzi batean sartuta, itxas trabesia horren parte gara gu ere, eta saiatuko gara, udalbatza, Bermeoko alkatea eta zinegotziak, eta udaleko ordezkari guztiak dauden itxasontzi horretara hurbiltzen, ea badugun aukera guk ere, teila horren irudia emateko, gaurko momenturik unkigarriena izango da, Nadiak, Bermeoko alkateak, Nadia Neme Somalik simbolikoki berrituko du. Beste urte batez, Izaro irlaren gaineko eskumen historikoa, betiko esaldia esaten duen bitartean. Onaino heltzen dira Bermeoko itoginak. Hori nola esango luke bermiotar batek? Onaino etorten diez, onaino helduten diez, Bermeoko iturginek. Hori, entzungo dugu, gure kamera bertara hurbiltzeko aukera izan ezkero, eta esan dakoa, gaurko eguna berezia da, atzotik hasi zen jaia hemen Bermeon, eta gaur ere luze joango da jaia, ez bakarrik oraingo momentuko festa honekin, baizik eta arratsaldean ere luze joango da hemen
Bai, arratsaldien lehen esandako moduen seiretan etorten dizeniko Elantxobe, Bermio eta Mundekako alkatiek hemen batuko gara Goiko plazan azken aurrezko egingo danok batera eta elkartuko gara danok berriro bajatuteko herrire ospatuten geure egun berezi hau. Horriteraziko dugu berriz ere, zuzenean gaudela, Bermeoko itsasoko uretan, hor inguru horretan, Izaro irlara arrimatzen ari gara gu ere, eta urten badakizue, teilak esanai berezia duela, alkartasunien ospatuz, izen hori jarri diote teilari, eta Benito Barrueta Arte Elkartearen esku utzi du Bermeoko udalak bere diseinua, Rosamari Gabantxok margotu du teila, akriliko erabiliz, eta lanaren bidez, aurten, urteurrena ospatzen duten herriko 4 talde omendu nahi izan ditu. Alkartasuna dantza taldearen 50. urteurrena, Bermeoko erraldoien konpartsaren 20. urteurrena, Bermeoko abesbatzaren 70. urteurrena, eta teilaren diseinuaren ardura hartu duen Benito Barrueta Arte Elkartearen 75. urteurrena. 4 talde horiek, horietako ordezkariak, udal batzarekin batera, daude itsasontzia momentu honetan, hori da, Egaluz itsasontzia, bertan daude udaleko ordezkari guztiak, eta pentsatzen dugu momentu batetik beste iritsiko dela eguneko momenturik bereziena. Herri bizia baita Bermeo, ez da? Hemen abesbatza, eta erraldoiak, eta dantzariak, eta artea, eta gauza benetan kultur mailan oso aberatsa da zuen herria. Bai, oso. Egunero edo jai egunetan eta beti okingo zu edo dantzari taldi, elkartasuna dantza taldi erakusketa bat egiten, ekitaldi bat egiten, edo beste abesbatzakuek bebai, gero abesbatzaz aparte bebai, kantari bebai dauz, eta beste kale jira asko. Bai. Hauxe da Bermeoko Izaro uhartea, aipatu bezala, gaur da eguna, uztailaren 22, beste urte batez, Bermeok esango duena, irla hau, uharte hau, gurea da. Eta horretarako, Bermeoko alkateak, Nadiak, teila jaurtiko du urera, teila botako du, itsasoko uretara, eta berriz ere, beste behin, errebindikatuko du, garai bateko 17. mendeko estropada ura, Bermeok irabazi zuela. Hau urtez urte errepikatzen den kontua da, eta kondaira hau, nahiz eta ez dagoen idatzita, Maialen, zoi txikitatik etxean jaso duzue, eta benetan bizi duzue, horrela izan balitz bezala, horrela izan zelako, ez da? Bai, etxien, eskolan, eta kalitan bebai. Bai. Portura goaz berriz ere, Eleder Iglesias hor dugulako, ze ikusten duzue Bermioko portutik, ze giro inguru hortan Eleder, aurrera? Bermeoko portua oraintxe bertan, bai egia da, jendea paseoan dagoela ikusten dugu, eta, espigoi horrekin ere, gora eta bera ibiltzen dira asko, eta paseo horretan ezakinik paseoan edo ez, baina, hemen Ricardorekin gaude, eta, paseotxo batean ere arkitu zaitugu lagunekin, ez da? Bai, Holanda. Ibilizara gaurko eguna gurekin batera pixkate ikusten, bai kale jira? Gaur bai, juten gara beti embarkazioen, baina gaur nago jodi dute, Hautsarekin? Bai, ez dugu urten nolan itxasora. Zaindu beharra dago? Bai. Beste urteetan joaten zarete uhartera? Bai, juten gara Elantxobera, lehenengo botategi eta gero juten gara Elantxobera. Ibili buelta batzuk, da etorri hona, gero jan hortik, restaurante baten edo, da gero ikusi, ambienti izan dagoen. Hori, ambientea bazelan dagoen. Aurten ezoazte, baina, kuadrillako edo lagunarteko... Bai, 3 matrimonio generalmente juten gara, 6. Urtero egiten duzu, Bai, urtero. Eurton izango da bigarrena eskalana juen. Baina, problema gaitxik, neu gaitxik ez zuen. Da, pasaren urtien edo bestien beste bate gaitxik. Batek ez edo besteak, baina saiatzen zarete plan aurrera eramaten. Bai, Holanda. Aurrera egingo dugu egunarekin? Bai, muy bien, segidu Holanda. Eskerrik asko, Ricardo, ondo gozatu egunaz. Muy bien. Eskerrik asko. Ricardo lagunekin doa eta paseo horrekin jarraituko dugu ere paseoan, eta herrira goazea norbait aurkitzen badugun hortik zerbait hartzen, eta herriko saltsa hori eta kuadrillak ere bilatuko ditugu.
Adi egongo gara, Izaro uhartearen irudia ikusten dugun bitartean, Eleder Iglesias, gure reportaria, hortxe herrira hurbilduko da. Gaur jende asko dago itsasoan, itsasontzietan, baino herrian ere gaur festa eguna da, eta jende asko dabil hemen. Bai, kale guztiz dati topako zu Bermioko jentie martxan, asko esaten da guk salitri dakule odolan, eta hori garritzen da, ospakizunetan, eta bai, elameri bete-beteta gongo da, goiko kalitatik bai biltzen bazaran beteta gongo da, eta gu zelan ez, ametik portotik bai biliko gara lagunekaz. Hortxe, Izaro uhartearen irudia, hor igoko da gora, Hilario Aurtenetxe 40. aldiz Ikurrina eta 25. aldiz Bermeoko bandera jarriko ditu, eta hortxe zain gaude, ea noiz ikus dezakegun irudia, Bermeoko alkatearena, bere teila botatzen, besterik gabe. Gaur egun berezia da, atzotik hasi zen ospakizuna hemen, gaur goizetik eta noiz arte iraungo du, gaur Madalen eguneko jaiak hemen. Gorputxek aguantaten dagoen ararte, bizar goizera arte badan, bizar goizera arte izango da. Hemen berbiotarrak igaran motorrak berotuten, esaten da moduen, gaur egun oso ibiliko gara emetik aletik, eta gauin bebai, ambienti badauen, zelan ez, emetik ibiliko gara dantzan, abestuten, eta dana dalakuen. Gaur guztiak arrantzale jantzita, maoiko lorearekin guztiak, hori ere garrantzitsua da. Bai, oso berezize da. Hemen ganea bermiotarra zan da, etorten bazaran beste kolore bategaz, ikusitzen da ezarala bermiotarra, eta bermiotarra bazaran eta espazaran jantzitzen arrantzale moduen, bebai, aporbet raro izango lekia. Bai. Hortxe Izaro uhartearen irudia ikusten dugun bitartean, ari gara hemen, hizketan, hitz eta pitz, Maialen Torrerekin, zu dantzaria zara, aktorea zara, gauza asko egiten dituzu, ezta? Bermion baduzuelako zu diozun salitre hori, eta kasta hondikoa zarete hemen, eta oso mugituak ere, bai. Bai, danatarek itzen dugu. Bermion hemen artista asko dauz ganera. Abeslari asko, dantzaria asko, margolari asko ikusten duzun moduen, eta guri gustaitzen dazku. Saltzi edaku, salitri edaku, orduen guri guztan dazku leku danatan ibiltzi, eta dana ospatuti da leku danatan ondo pasati. Goizeko 12 eta 52 minutu, bota dute, aurtengo teila, Nadia Neme Somalik bota du uretara, aurtengo teila eta simbolikoki berritu du beste urte batez, Izaro irlaren gaineko eskumen historikoa. Teila botata, betiko esaldia esan, onaino heltzen dira, Bermeoko itoginak, eta momentu honetatik aurrera garbi gelditu da berriz ere lurren muga simbolikoa ezarrita, Izaro uhartea Bermeorena dela. Eta orain bai, momentu horren ondoren, guztiok elkarrekin, elantxo bera, ezta? Bai. Eta lantxo betik gero mundakara zungo gara, eta mundetatik berriro bueltan Bermiora, hemen hiru alkaltik ospatuten goiko plazara, lehen esan duen moduen aurrozko ingu danok batera, ospatuko gudanok egun berezi betala gaur, eta danan artien ingu egun berezia ospatu. Arratsaldean 5:00 udalbatza Elantxobetik Mudakarantz abiatuko da, bertan geldi aldi egin ondoren 7:30 inguruan helduko da Bermiora berriz ere, eta portutik goiko plazaraino egingo den kalejiran beti jai fanfarreak lagunduko du, bertan Bermioko bandera eta ikurrin altxako dira, aurrezkoak eta zabeletakoak eskaineko dira, eta ondoren San Migueleko eskaileretainoko berakada egingo da beti jai fanfarrearekin, ezta? Kalejirie, bai, hori ze, bai. Poliki, teila bota ondoren, berriz ere, batzuk Elantxo bera, beste batzuk Bermiora bueltan, eta Eleder Iglesias pres dugu. Eleder, honekin zaude, egunon berriz? Egunon, momentu honetan taberna batean ikusten ari zarete, gaudela zenolako plana, ez? Hau bada eguneko plana, bermeotarrek ez bakarrik itsasontzietan eta uhartera ikustea joatea, baizik eta hemen esertzea, eta, zerbait hartzeare ondo dago, hemen kuadrilla batekin aurkitu nahi, zemeuz gaude? Ondo. Egunon? Egunon. Bermeokoak zuek eta egun berezia gaurkoa? Bai, total berezia. Urtero etortzen zarete? Bisigari berton, bermiotarrak ariz da, berton bisigari ez. Aurra-aurrin bisigariz. Hemen aurrean justu. Areta, bai. Orduan hau, plan bada ezin duzuela galdu. Eta pentsa bez, aldun arte, segi beti. Hoi penatxo ez guatie. Bestela, gu disfruteten dut. Teleiatia bota askanerako, askaningo kutan jut izan ezen teleiatu bota arte. Eta gero buelta Bermiora da Bermion disfrute. Horrein kasti intxako lehentxobe.
Gazteak, baina zuek ere gazte zaudete, ala, hemen ikusten zaituztet hemen zerbait hartzen, ala, plana ezberdina da, baina lehendik bizitzen ari zarete hemen plan hau. Bai, beti, ederto. Komentatu dira zuen emetik ere, esan behar dudala, patroia dalako zerbait entzun dut, zen moduz gaude emetik? Nor? Patroia esan dute. Bueno, eruen, baportzio erutizan dut. Patroia zagatik, eramaten zenun zu itxasontzia suposatzen dut. Bai, itxasontzia. Zenbat urte zala? Txikitzerik, 14 urterik itxasora. 14 urtetatik eta hainbeste urtez ez da? Orain esan bez, zenbat urteak, laro eta hiru urte. Badira urteak, eta ze ondo hemen Bermeon ez da, hainbeste urtez zu ere, tradizionen parte izatea. Bai. Osongi, gaur planare hemen zerbait hartzen ari garela, bukatzeko, zer da hemetik aurrera egingo duguna? Niretzak, Madalen egune da, eno bamaz. Neu txikitsuen nahiela, jutezan nahi neuraitzegaz, beti okin jo itxasontzitzet txikitsue, da beti zuzen gari laintzo bera. Da gero, orduen egune bertan pasatzen du, izetezan gari egora, han itzezan du arrozkue, jantzan, da gero bajatu araldaz guztize. Da gero bazan, behien jatezan du, da gero mundekara, baino hartu, da Bermiora. Osta bere arrozko itzen ara. Bai orain urte asko dako. Bai izarora orain 3 urtera artien, jutezan gara bultatzu hartun, detorri beti, etzera. Da orain gure umiek, geiten dauie hori tradizio, hori da sagraue guretzin. Hori osa polita da ezta, belaunaldi berriek eta zuen seme alabek horrekin jarraitzea. Bueno, nire lobiek gaurko egune libre hartun dago. Dan junda, goizoko beratzizetako zundi ezarek, eurek, da beziek arratsaldin jungo dez. Horrendik orduak falta dira Madalene guren oraindik, arratsalde guztian, eta zer egingo duzue arratsaldan, zein da plana? Oin buelta batzuk emon, gero txokuen jan, da gero arratsaldien ambienti ikusi, errezibimentu atzera, da gero buelta batzuk emon hemen, da etxera gero. Songi, Guadri, eskerrik asko zuen denboragatik eta utziko zaituztet hemen zerbait hartzen. Gainera bistak polita dituzue, peroa egiten du, baina guraldi ona ere. Topa duteko toki ona. Tokion arkituz. Bai, da gero txoku ordako, dako hemen berton galien, geure erara disfrute, geuke da dizer handakun balan disfrute. Ondo, eskerrik asko, bale zuen denboragatik. Hemendik jarraituko dugu, eta bueno, beste bermeotar batzuekin ere hitz egiteko aukera ea bai Joseba baldin badugun. Gaur askoren plana izango da, txokora joan eta bertan bazkaria egitearena. Maialen, zure plana hori da? Ez, nire plana lagunekaz lotuti da kalien eta kaletik bazkaldu eta zozerredan. Ondo pasa, Maialen Torre, dantzaria, aktorea, Bermioko saltza askotako perresila, plazera handi bat gurekin izatea, egun onuna pasa eta hurrengo bat arte. Bai, eskerrik asko zueri leku bat eitziarren hemen zuekaz eta zueko bai, disfrutasko asko. Agur. Maialen Torre agurtuko dugu eta hurrengo gonbidatuak prest dauzkagu hemen eta beraiei ongi etorri egingo diegu. Beste bi Bermiotar, ze gaur badakizuen Madalen eguna Bermion ospatzen ari garela eta hemen dauzkagu Amona Bilobak. Gurekin ditugu Maitane eta Trini. Egunon, bikote? Api, egunon. Egunon. Zelan? Ondo. Bai, apurtxo bekantzata, da eguzkize, ene bada, beru ezer da, guai ama. Baina, bueno, oie, elegante, ondo. Bueno, tartatxo bat egingo duguren ikeragarkientzat, eta bere ala hitz egingo dugu, Maitane eta Trinirekin, oraintxe gatoz bueltan, oraintxe arte. Bai. Bai.
Kime esan duten, Eguerdiko ordu bata puntu-puntuan, Bermion gaure zuzeneko irudia hause, parez pare Izaro uhartea duzue, eta gaur Bizkaiko kostako herri honetara etorri gara, Busturialdera, 17.000 biztanle inguru dituen herri honetara, Madalen eguna ospatzera, gaur Bermion ez ezik, ondoko herrietan ere, Elantxoben eta Mundakan ospatzen delako Madalen eguna, eta ikusten duzue, zuzeneko irudian, hortxe, Hegaluze itxasontzia, bertan doaz, Bermioko udaleko lankide guztiak, udalbatzakoak, alkatea bera, eta dagoeneko momentu bereziena egunekoa gertatu da, Bermioko alkateak, Nadia Neme Somalik, simbolikoki berritu du, beste urte batez, Izaro irlaren gaineko eskumen historikoa, tela itxasora bota du, eta betiko esaldia esan du. Oraino heltzen dira Bermioko itoginak. Gertatu da dagoeneko hori, mendez mende errepikatu den ohitura hori, eta orain poliki-poliki Elantxobera doaz, han Elantxoben, bertako alkateak aginte makila emango diolako. Elantxobeko alkatea, Patxi Egurrola, zain izango du Bermeoko alkateak, Nadia Nemek, eta aginte makile hori emanez, gaur Bermeok aginduko du Elantxoben ere. Hainbat aldiz errepikatu dugu, 17. mendean izan zela estropada bat, eta estropada hartan, Elantxobe eta Bermion artean jokatutako estropadan Bermiok irabazi zuela, eta ordutik Bermiorena dela Izaro uhartea. Eta itzakia horretan, gaur zuzeneko emanaldi egiten ari gara, ETV baten gaude, ETV bat on katean ere bai, ETV on plataforman ere bai, interneten, eta Euskal Telebistako YouTubeko kanalean ere bai. 4 lekuetatik ari gara kuku egiten, eta hortxe irudien ikusten duzuena Xixili da. Ezta? Xixili, gero hitz egingo dugu Xixiliri buruz, benetan pertsonaia garrantzitsua delako Bermion, ez gaurko egunez bakarrik, Bermioko ikur maitatuenetakoa da, lamia bat irudikatzen du, Bermioko tradizioan Xixilik emakume gorputza du, gerritik gora, eta arrain isatsa du, oin palmatuekin, sirena klasikotik bereizten duen ezaugarria da, eta iruditan duzuen eskultura hau Jose Luis Butron eskulturak egin zuen, eta 1980an jarri zuen Lamerapunte kai muturrean, portuaren sarreran. Hortxe ikusten duzue. Tradizioaren arabera, arrantzaleak beren edertasunarekin erakartzen zituen, eta Ogoinoko itsaslabarrera eramaten zituen, eta bertan hiltzen ziren. Eskultura hau, 3 arrantzale buru dituen idulki baten gainean altxatzen da, kondaira horren oroigarri. Hortaz gain, Bermeoko jaietako pertsonaia ere bada, Xixili da Bermeoko jai nagusien protagonista. Pertsonaia hau, 1979an jaio zen, figura mitologiko berean inspiratuta eta ordutik txupinazoan, desfileetan eta jai ekitaldietan agertzen da Xixili. Urte askoan tradizioa izan zen jendeak bere hile hori luzetik pizgailu bat, zatitxo bat hartzea, oroigarri gisa, eta hori ere oraindik errepikatzen da. Azken batean, Bermiotarrentzat estatu bat baino askoz gehiago da Xixili. Jai nortasunaren ikono bat da. Euskal mitologia, portuaren historia eta herriko jaiak batzen dituena. Gurekin dira, Maitan eta Trini, Amona eta Biloba, egunon bizoi, zelan? Egunon. Api! Ondo. Zeure bebra entzuten. Bai, berezia da Xixili, Bermiotarrentzat, ezta? Bai. Zegaitxik, Trini? Esango txupa, zer etxik. Elek itzut esan, ez dakizelan esplike benetan. Zetakotan, bai, total da importantik, benetan. Bai, ze esplikazioa mongo txuten, ez dakitz. Dalakon, dana. Ara, berba baten, ez atxut, nervioso nago, dana da. Baitane? Sicili gara gu, Sicili da gu gara Sicili, da apai, eta izto. Danak. Da Bermio da Sicili. Ez que neko ez dakitzu zer gehiago komenta. Sicili ba, Bermioko pertsonaje importante bat, da danak zaizetan bizotzien dara magune, da danaten etxitan dauena. Goizeko 12 eta 5 minutu, kalera goaz, Eleder Iglesias, egunon.
Egun hementxe tabernetan jarraitzen dugula gora eta bera gaudela, inbeste kuadrilla hemen ikusten ari garela, badaudela, egun pasa, zerbait erzen, familia giroan, eta Anderrekin gaude, Ander, egunon. Hau, egunon. Edo guardion hobeto esan da. Guardion hobeto esan. Guardion, hemen bazaudete tragotxu batzuekin, halako azeituna batzuekin ere ikusten dugu, familian eta egun pasa gaurkoa, zergatik etorri zarete Madalen egun honetan? Uda pasetu egun mundakan, da betidanik etorri izan gara mundakara. Da, dienien Madalena, etorten gara Bermeora batzutan ikusten barkue, batzutan juten gara Lantxobera, gaur etorri gara hona pasetan egune, da hori. Bermeon orduan pasako duzue egun hori, indik eguna gelditzen da, gero arratsaldeko plana zein izango da, ikusi dut, familian zaudetela gaur? Arratsaldean bajungo gara etxera bazkaltzen, da gero probablemente Mondakako playara, ez dakiz lan da nuntxe berizena, baina Mondakako playara. Ondo ari zarete gaur bero dago eguna, konta egin duzu, norekin zauden nahiko bitxia da, familian ere Madriletik ere baduzula, ez da? Familia Euskadiko da, baina batxu juntxen Madrira bizitzen, adibidez nire lehen guzue, bizitara Madrilen, gero nire izeko galdakaukue, nire mama alabakue, da nire tio galdakaukue. Galdakakoa oso ondo. Nik nahi dizuk aldetu, pixkat noski Euskaraz ezakit, baina ezakit festa ezagutzen bazuen, komentatu diazu, mundakan hainbeste urtez ere etortzen zela, ezta? Txikitet etorri gara mundakara, eko guazkin etxi mundakan, etorten gara udaro. Eta, zozer badakigu euskeraz, badakizu ezer euskeraz. Badakizu euskaraz, ea ba? Apa Bermeo. Ondo Apa Bermeo, eta gora Madalen eguna. Hemen utziko zaituztet, pixkate dena hemen argi duzu ez da, momentuz zerbait hartzea eta gero bazkaltzera. Gero bazkaltzera txera. Arratsaldean jaia? Playa, jaia ikusiko gu ia dozen lagunek gero, ez dakit. Ikusiko lagunen zoragarri pasa izazuela, eskerrik asko demorago. Eskerrik asko zuei. Mila esker, eta kuadrilla gehiagorekin garraituko dugu, hemetik, bueltaka, zerbait hartzen. Joseba. Zoragarri, Maitane eta Trinirekin jarraitzen dugu guk, zuzeneko irudia ikusten dugu bitartean, hortxe doa, Egaluze itxasontzia momentu honetan, Izaro uartetik, Elantxobe ingurura. Badakizue Elantxoben jarraituko duela festak gaur, eta momentu honetan ordu batak eta 8 direnean, iritsiko dire Elantxobera, eta Herriko plazan Alkartasuna dantza taldeak ohorezko aurreskua eskainiko du, eta bien bitartean, Bermeon, atxaldeko 2 arte taberna ibiltare ibiliko da kalez kale. Arratsaldean berriz, 5:00 udalbatza Elantxobetik mundakarantza abiatuko da, bertan geldialdia egin ondoren, 7:30 inguruan helduko da Bermiora, portutik goiko plazaraino ingo den kale jiran, beti jai fanfarreak lagunduko du, eta bertan Bermeoko bandera eta ikurrina altxatuko dira. Aurreskuak eta zabaletakoak eskainiko dituzte, eta ondoren San Migueleko eskaileterainoko berakada egingo dute, beti jai fanfarrearekin berarekin. Guk bitartean, irudia ikusten dugun bitartean, nola goazen hor, Richards Travesian, hortxe, momentuan eskuineko aldean duzuena Izaro uartea da, erdian duzuen hori da Izaro uartea, ezkerrean berriz, Bermioko portuko Rompeolasa, zueko la deitzen diozu, ez da? Bai. Da besti, hemen ikusten da eskumeko mandie da, esan? Hemen, auri partie. Han ikusten dena, auri menditze... Sicili dagoena. Sicili ez amu matxo. Auri, handa hau Izaro. Da Izaron eskumen, auri. Etxe urteten, ez genero bezatzen urteten izenak. Ogoño, auri. Jo, Jesus, amengo. Geratu nahi, empanada. Zuririk por completo. Olako kuadrotik. Zuek bikote Bermiotarra zarete, eta jakini dugu zergatik den berezia Bermiotarrentza gaurko eguna, Trini. Zatxi da bereziz gaurko egune? Nik elekitzute zen, zeitzitan, nirik kontata okin joztenan euramumak eta atzitzek eta. Zuk esan zu moduen Elantxobe da Bermion niri holan ez dozti izan. Niri izan doztien mundekak eta Bermio. De Elantxobe izan zen, hauri, zelan esaten da, jueza. Epailea. Hauri, guguretzako jueza. Da, mundekak esaten zen dagoela beti, Izaro dala eurena. Da Bermiok Izaro dala Bermiona. Dorduen inzauien, orengo errebatiguk esatilez, atzineko traineratan, inzauien hori, da esan zen, Elantxobe jueza. Dire bazizauen Bermiok. Da orduen da Bermiona. Da Bermiona. Daritzizun bidie urtien,
hori telatue botaten, dezaten Bermioko ure kalegaten dizela izarora arte. Ostantzien, espadatzen hori, dinoien mundekarrak eurena dala. Eurena dala. Azizke, aritzita hori, da onzaneniko pandemize bere, pandemize onzaneniko, junzan alkatie, aritz, junzan bera barko ero, jatan ero, zelan esan zan, da horre berbak esaten, Bermioko ure kalegaten die, onarte, izarora arte. Da, aregaitzik, bardintze temporala badau bere, zelan ero, zelan, junin bide hori berbi izaten. Ostantzi, mundekak eratzen da, izarora. Da hori ez du gure? No, ez da pentsabez, amezetan bez. Niri alan ikasi duzti, nire amumak eta haulan esatezan da beti, eta nire atzitzek eta. Bai ez dago zer ikusirik honek Madalen egune, neumetan ezetu dute Madalenakaz, bueno. Esan da, benetako Madalenak. Zetxe Bermioko floti jakingo zu ezelako esan dan, importantina esan dana bajuretakue, danakotakue. Detorte esan dizen asko atunekaz. Asko, da urtet esan dauie, jentigaz topitar arte, danaz dut esan garitzen nimetan. Deitz esan daui motor askok, atune, egozi, da gero, bertan dut esan garitzen nahi, danei emon. Emon etxe esan dozkude, balde. Bai. Ez dut esan garitzenak elantxo berarte, demot esan dozkun atune, da feliz hautan da zantzan da, ez dako zer ikusiri, bai ez etaik hori pez. Ez dako orainarek enbarkazin hori pez dezebez da, bueno, listo, altureku baino ez dauz, atuneruek. Da horrek ezebez, danatara inbide. Eguerdiko ordu bata eta 12 minutu eta zuzeneko irudia duzu hau, gure kamera itsasontzian badoa elantxo beruntz. Aipatu dugu bezala, gaur itsas trabesia hori Bermion abiatu da, baina elantxobetik pasatuko da, bertan elantxobeko alkateak, Patxi Egurrolak, aginte makila, herriko makila emango dio Bermioko alkateari, Nadia Nemeri, eta momentu horretan Bermiok aginduko du elantxoben. 24 orduz, egun batez. Han bazkalduko dute eta arratsaldean berriz mundakara joango dira, han jarraituko du jaiak eta gaur, esan bezala, Madalen eguna modu oso berezian ospatuko da 3 herrietan, Bermion, Elantxoben eta Mundakan. Momentu honetan, gure kamera hortxe ikusten duzue, zuzeneko irudian, Elantxobera iristen ari da, eta irudi horren kontakizunare egingo dugu. Eleder prest dugu berriz ere, Eleder, egunon, norekin zaude? Egunon, Joseba, hementxe jarraitzen dugu, tabernaz taberna ari garela, eta pixka zerbait hartzen jarraitzen dugu, kasu honetan iratirekin, eguerdion. Eguerdion. Pixkat ere, sorpresaz ere aurkitu gara, ez da batean ikusi nauzu, eta bada sorpresak egiteko momentu ere, ikusiko zenuten hainbeste herriko aurpegi, ez egun honetan ikusten zaretenak, horretan urtean zehar ezakit ikusten bazareten herrian zehar, baina gaur bada egun bat guztiok, bermeotar guztiok hemen dauz. Bai, aurride, da egun bet herri guztize batuten gaitzu zena, batzuk aukeri dako itxasoz duteko elantxobera, beste batzuk autobusin zuten dira, da beste batzuk herrizen lotuten gari, bai bada herriko danok batuten gaitzu zen jaibet. Jarraipena egin dugu, bai Goiko plaza, udaletxeko plaza horretatik, egin dugu prozesio guztia, gero itxasontzien plan hori ere ikusi dugu ez da uartera bidera, zu joan zara noiz bait? Bai, itxoso inoiz jungarie, izarotik eskari pasa, ze guk ez daku vaporerik orduen jeremunin gaitzuie, bai, osa politze da, eta nik uste dut, dan hori gustatzen da eskule hori bizitzi, ez? Bitxia da gainera ez da, batean hemen herrian egotea, halako txango bat edo halako ez, esango dugu itxasontzia hartu eta ez, itxasona barrura egitea, ze hori bada bitxia, eta gero bueltan ere plan izugarria gaurkoa. Bai, osa egun guztiko plana da, orduen, goizerik antolatuten basun eta aukeri badakozun, plan politze da. Egutegian, suposatzen dut, bermeotar batek baduela hau apuntatuta, gero ere arratsaldean ze plan duzu? Guk baskariz edaku kuadrilekue, da gero arratzaldien barriro bajako gari ez, ambienti egun guztizen da, orduen gaur da poteu eluzetu, aldanik eta beranduenera, gero baskaldu da barriro bajatu herrire. Ondo, gauer arte ere luzatuko duzuela horren ideia baduzu? Bueno, imetxikizegaz askorik ez, bai aldune, bai. Lagun arteko eta familiako plana hau bada eta eskerrik asko irati, gozatu ezazuela gorko gune. Izebope, bai, disfrute. Disfrutatzen jarraituko dugu bai zuekin eta bermeotar gehiagorekin hitz egitera goaz hurrengo minutuetan. Berehala emango diguzu
emango dizugu pasoa Eleder eta bermiotar protagonista gehiagoren ahotsak entzun ahal izango ditugu. Momentuan hauxe da, eguerdiko ordu bata eta 15 diren honetan, elantxobeko irudia hortxe ikusten duzue, gure kamera itsasontzean iristen ari da elantxobera, benetan herri zoragarria elantxobe hor aldapan dagoena, eta ikusiko dugu nola iristen diren, Bermeoko udalbatzakoak, alkatea eta bar, eta hor jarraituko du festak elantxoben. Gaur eguna handia da, Madalen eguna ospatzen ari gara, eta jakina itsasoan ospatzen den festa da. Herri hauek, arrantzari lotutako herriak izan dirilako beti. Bermion, aipatu digu orantxe bertan Trinik, gaur egun ja alturako itsasontzia bakarrik geratzen direla, baina garai batean itsasontzia asko zeudela. Gainera, Trini, zu arrantzale familiakoa zara, zure aita arrantzalea, amak portualan egiten zuen, zu jostuna izan zara, zu pixkat ies egin duzu hortik, baina etxean eta familian arrantza beti presente egon da. Bai, beti. Da nire aiztibe bai, aizte bizek esan di hiru aizte gari zelakon. Neskatile bat esan da. Neskatile esan da errekaduk eta gauzak etxe esan dauena motorra. Da gero zare gine, zari izosteko bokarteako sasoien, antxotako sasoien, hausitxe etorte esan dizenak, arek arreglateko eta da hori. Portukue, tiretu itxosuek asko baino gehiago. Ni neu enai esan. Famili guztize esan da, eta da hori, behitxosun be bai asko ibilda, gizonagaz, Bai, nire gizona marinu zanz. Esan ibide hori? Bai, noski. Libre da zara, nahi duzun esateko, Trini? Bai, hori izan da, jefe de makina esan da, merkantekue. Da, itxosun nahi ni beragaz, errezen baino gehiago, benetan. Hanbeste urte, bera jubile arte, beragaz ibil nahi, handik eta meti, bostile bete beho nahi ni etxeretor barik, gizonagaz, bai. Bostile bete bai, graziz ama okin jotena fenomenue, zeme bat okin joten ondo pentsata bera ekardun, gezau ez, bat bazin jeitsi bai gezau ez. Da, bueno, ibil daitzen beragaz, listo, ondo. Itxosuek tiretu asko, benetan. Ni petxan du kostako jentiri asko etzen duzkule, Asko, itxosuk asko tirituten duzkule kostako jentiri. Zuen izaeraren parte da jakina, Bermion gaude, irudi hauek horre xixili ikusten duzue, eskuineko aldean, hortxe badoa gure dronea aurrera, eta parez pare, erdian ikusten duzuena Izaro uhartea da, ezkerrean Bermeoko portuko Rompeolasa. 17.000 biztanle inguruko herria da Bermeo, Bizkaiko kostan dago, Busturi aldean, eta historikoki arrantzari lotutako herria izan da, eta da oraindik ere. Gaur egun ez da hainbeste, naiz eta herriko ekonomia arrantzaren inguruko sektorean oinarritzen den, arrain kontserba gintzan batez ere. Hortxe Sollube mendia ikusten duzu eskuineko alde horretan, Rompeolasaren gainetik bagoazen bitartean gure dronearekin, eta hor erdi-zerdi parez pare Izaro uhartea. Gaurko protagonista nagusia. Madalena ospatzen ari gara, Madalen eguna gaur Bermion, eta esan bezala 17. mendetik errepikatzen den ohitura hau, gaur beste behin ere Bermioko alkateak, Nadiak esan du, Bermiorena dela Izaro uhartea. Hortxe, ezkerreko aldean, erdi alde horretan ikusten duzun uharte hori irudian txiki xamarra ematen du, baina oso irla handia da, uharte benetan handia da, eta gaur zuzeneko irudia erakutsi dizuegunean, itsasontziko plano horretatik ikusi ahal izan duzue ze handia den uhartea. Aipatu duzu, Trini, zuek arrantzale familiakoa zaretela, Maitane, zu Triniren biloba zara, zuri zerbait iritsi zaizu, arrantzale, izaera, familia, bizimodu horretatik? Bai, egiz izateko itsasuek neuri epioa tiretu den dozt. Nik ezkezot imagineten kostaletik kanpo bizitzie. Niretzako olatuek entzutie, edo itxosu ikustie paseo bat emoten nueniko, hemen pare nokitzie da, ezin barrezkue, bai edo bai bidot, bizitzeko. Bakitz igual petxan dala exageraue edo ez da izedan, baina ni Madrilen ez nahi ikusten, begiz ez arratu debez, baina pagata bez. Itxosun parien, beti. Trini eta Maitane gurekin, Amuma
Ramona eta Biloba dira beraiek, eduki sortzaileak ere bai, TikToken asko ikusten zaituztegu, sekulako arrakasta duzue, milaka eta milaka lagunek jarraitzen dituzte zuen bideoak, eta gaur aitzakia horrekin ekarri zaituztegu guregana Bermeoko Madalen egunaren ospakizun honetara, eta hortxe duzue zuzeneko irudia gure kamera hortxe dago, ikusten duzue, ze ederra denek gaur eguraldia lagundugu, giro epela eta goxoa kostaldean, zerua urdin dago, ez dago laino odei bakar bat ere, eta benetan gustagarria da gaur dena alde Madalen eguna ospatzeko. Eta hortxe, ikusten zue, elantxobe jendetza hor goian ikusten dena, guztiak zain daude, noiz iritsiko, itsasontzi guztiak itsas trabesia horretan, Bermeoko portutik abiatu dira, Izaroren aurrean, uhartearen aurrean bota du teila, Nadiak, Bermeoko Nadia Neme Somali alkateak, eta orain jaiak elantxoben jarraituko du, hor itsasontziak pasatzen ari dira, ederra gaurko ikuskizuna. Zuek nola bizi duzue gaurko eguna, Trini, zer egiten duzuzena gaurko plana, hemen, Madalen egunien? Orain, bueno. Pintxotxu eta hartu, buelta bat emon Bermioti. Hori bai, terrazatxu nointxo plantako garie, pintxo batzuk, aperitibotxu hartun, da tranquil priz barik. Egun guztize, ayuntamentu etorri arte, etorri arte eure danak, ni neuri iluzio aurizde. Pasan urtin bebardin nintzoten, da espaldeko urtetan bakarriken hau, bai, principala badakizu, gizona. Bueno, esan bazan daan, bueno, ez dinote zebe. Bai, hauri. Gero zazpitan, goiko plazara. Bai, itxaroten ayuntamienturi, da gero moten daui bueltak eta bueltak, da tradizinu da, aberketi ero playeri ero zer dan, haidin botati. Hori izan da tradizinu beti. Da pasan urten be botatzen, deia urten be baten bateke botaten badau. Da gauze politxe da. Hori da irrintzizepe bai. Irrintzizepe bai. Ni botakot baten bat. Berau da abile irrintzize botaten, Maitane da total abile irrintzize botaten. Maitane, elederri iglesiasi paso mamainole, botako diguzu irrintzia? Amen. Eta gero, bai noski, eta gero elederri pasoa. Venga, dale, nahi nahi duzunean. duzunean. Bale, ia. Eleder Iglesia, segunon, ea gainditzen duzun irrintzi hori. Irrintzia egiteko, Josea, eguerdion, ez dakinik kapaz izango naizenik ez dakit. Behar bada, nire esango dugu hemen, egin dugun lagun honek, Josek, ez dakinik irrintzerik badin badakien. Gero saiatuko naiz, baina beretan ez dela esango dugu naizela osona hortan. Joserekin gaude oraintxe bertan portuan jarraitzen dugu gora eta bera Bermeoko portutik. Jose, komentatu didazu, arrantzale oia dugula, arrantzale izan zinela, eta ez bakarrik hori gauz egun Bermeotar bezalare, ze importantea da egoren gune bezta? Gaur da oso importante egune. Gaur esango da, arrantzalegune eta gau izan dago da importantina, Bermeok. Egutegian zuek badugu zuen markatua ez da, alako eguna? Beti, zuzua ebi gai izeniko, gaztik esan gai izeniko, beti guzat esan duen atrapa hau egune. Batzuten atrapa esan duen, ero ez, beti izan da, arrantzalegune eta hau. Arrantzalentzat ere berezia gaurko eguna, lagunekin ere ikusi zaitut emetik ibiltzen, paseoan. Komentatu didazu, txokoa badagoela prest gaurko bazkarirako. Gare, antzenatu txokotik. Intzu gaur, maizek prepara ontzek, eta preparatu, da gero toko di handrak eta gizona batungo gara atzaldeko lau eta jango mazka ize, da gero toko gara udaletzi errezibiten, portola. Orduan arratsaldean plana duzu ere? Bai, plana atzalde eta gaue. Gauen ere? Bai. Gauean zer bezar ingo dugu, dantza, zer egingo dugu? Dantzan asko ez duingo, bai, trago pare bat hartungo eta barrea porbetengo, ez? Berben baduzu saltxa, gaur oraindik emateko arratsaldean zehar. Bai, da gaztik ez dago. Haren pasaten da lehen danak esan gara rentzaliek. Horrein herriko jentie dago asko, darek biharren inongo di asko. Darek etorko die iluntzien. Bakoitzak alduen bezala, ez da batzuk goizean, beste batzuk gaue artean? Hola esan bidau, ez da besterik. Hola izan behar da. Joseba, gure aurkezleak esan ditea irrintzia badakizu egiten irrintzerik? Ez, bitu, ganera airea kondizioen hau, lehene, honetan etxitan lokizan du kalefazio, hene kondizioen ventiladorak eta da esan bidau eta atropata. Gaurko egunarekin gainera bero nahiko egiten duela. Bai, honetan hau,
Euskadi tropikal da orain, Tropikala guztiz gaurko eguna, bero-beroa, Eskerrik asko zure denboragatik eta gozatu ezazuela gaurko eguna. Eskerrik asko, zeberi. Eskerrik asko. Joseba Zakit irrintzi hori bilatuko dut norbaitea ber irrintzirik baldin badaukan, eta behar bada, nire naiz atrebitzen, Joseba, naiz atrebitzen. Erronka norbait topatzea da eta inor topatuko espazenu, zu bota beharko zenuke, hortaz, baduzu erronka ederra. Eleder Iglesias, eskerrik asko, hortxe Bermioko portuko irudiak, Rompeo Lasa, hemen lehenengo plano honetan, eta hor atzean ikusten dugun hori, hor ikusten duzu eskuineko aldean irudi benetan polit bat, eta hori Xixili da. Xixili da, jaietako pertsonaia Bermion, eta hor ikusten duzuen irudi hori, eskultura hori, Jose Luis Butron eskulturak egin zuen 1980an, eta Lamera Punte kai muturrean hor portuaren sarreran jarri zuen, Lamiaren inguruan bizi ziren lamiei buruzko kondairetan oinarritua dago. Badakizu, tradizioen arabera, arrantzaleak beren edertasunarekin erakartzen zituen lamiak eta Ogoinoko itsaslabarretara eramaten zituen eta bertan arrantzaleak hil egiten ziren. Eskultura hau, 3 arrantzale buru dituen idulki baten gainean altxatzen da kondaira horren oroigarri. Gaur eguneko momenturik bereziena, Bermeoko alkatiak teila bota duenekoa da, Izaro uhartearen kanpoko uretan, hauxe da, 2026ko Madalen eguneko momentua. Ikus ezagun. Onaino llegaten diez, Bermioko itxuginek! Onaino heltzen direz Bermioko itxuginek. Hori da, Nadia Neme Somalik, jatorri palestinarra duen, Bermeoko alkateak esandakoa eta egindakoa hori da gaurko momenturik garrantzitsuna ikusi berri dugu. Trini, berezize, politxe. Otsikari zartzen, benetan otsikari. Otsikari, atzinengo bezut esan gari zen motortxukaz da. Ia da, torren urtin baguzen. Ni total esan nahi abile, Abile, erosi motorretan tita. Nobizotan bere azarratu nobizu ez, Madalen egunera zuteko. Bene, hori egize da, Bai, egi. Ni total esan nahi, zantzarize, irrintziz ez dakit botaten. Bai, eroso errezati, haidien. Da azarratu, mutilagunegaz, jolin. Etorri bat da ez, geratu hor, da eroseia, venga, abante, motorrera salta, aldu salta, eta venga, da abante. Da zuen, da, Madalena niretzako da, behitu, hau gauzetxu zango txut. Lehenengoko bidarren, juneitzen dena gizonen enbarazada honaitzen, Italian sartu ongari zen. Ongari zen, 3 gizon, lau eskualdun, judizu zan barkue, lau eskualdun, Madalen egune, Baintzun, motor txikitzu behiata, txikitzu bet, alkile, Libornon, ezaztaztuko eguno, Madalen egune zelebrateko. Gauzek erosi herri zen, da han zelebradun Madalen egune. Da listo, da kanturria, da kameko kantak eta orduen erdi prohibitetu zan dizen, bai, da alekete pego itzozuen, da gero torgari zen, bai Madalen egune, hori, barkotik beste barko batera, Bai, txikitzu zen, motor txikitzu. Guk ez duk egizago alkileteko da, lagunen ertin. Bai, alan zelebradun. Libornon, izaztaztuko egun. Trini eta Maitane eta Trini, amuma bilobak dira eta oso ezagunak eduki sortzailea direlako gaur Madalen egun berezi honetan guregana gonbidatu ditugu eta asko eskertzen dizuegu ona etorri izana. Egun onuna pasa, eskerrik asko Trini eta eskerrik asko Maitane. Zeuri, eskerrik asko gentiz dakitzeko zalandan. Ondo pasa danak. Bai. Kalera goaz berriz ere, Eleder Iglesiasek ea topatu duen irrintzia botako duen norbait, edo ea berak bota behar duen irrintzia, ikusiko dugu. Eleder, zer diozu? Ze aukera da, aukeratu duzuna? Bai, Joseba, momentu honetan eguerdion emetxe kaletik jende hasi da pixkanaka bazkaltzera bidean, orduan esango dugu hori dela nire aitzakia, esateko ez dagoela inor, eta egia esan ere burua ez dut ikusten, Joseba, egia esango dizute irrintzia botatzeko, egingo dugu nahi baduzu tratu bat urrengo jaietan ni praktikatzen joango naiz, naizela oso ona egiten irrintzirik, horrela, erosten baldiazu behintzat, praktikatuko dut, eta urrengo jaietan elkarrekusiko dugu eta esango dizut. Eskerrik asko guztiagatik, Joseba, eta emeti
Bermeoko portutik agurtzen zaituztego. Eleder Iglesias, eskerrik asko, lan zoragarria gaur ere egin duzuna, hainbeste jenderekin elkartu zara, ederra, 2026ko Madalen egunak Bermeon eman duena haus izan da, eguerdiko ordu bata terdia diren honetan, hementxe agurtuko zaituztegu, eskerrik asko guztioi, egun onuna pasa eta hurrengora arte. Aio!